Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Iruñeko Labrit pilotalekutik gaur hemen izango dira ados pilotaren binekako bi txapelketen finalak eta horrez gain beste hirugarren kontu garrantzitsu batek ere ekarri gaitu, omenaldi bat izango dugu egunaren bukaeran eta hori ere zuzenean ikusteko moduan izango zarete gaur Hamaika telebistaren bidez ari gara eta finala izaki bertan ere izango duzu jarraitzeko aukera. Eta bada dena ongi irteten den. Hautsu izango da gaurko jaialdia banaka-banaka partidak aurkeztuta. Lehendabizikoan promozio mailan Marta Gomezek eta Alize Sagarduik jokatuko dute Olatzin Saustiren eta Naia Bertizen aurka. Eta ondoren eguneko bigarren partidan Jera Iturriagaketan Mendiburuk, Leire Oskozeta, Naroa Agirre izango dituzte aurkari. Maila nagusiko finalean final handi horretan, baina lehendabizi promozio mailakoa ikusiko dugu, ondoren lehen mailakoa izango da dakizuenez, eta sari banaketa ekitaldiaren ondoren pasako gara esandako omenaldi hori egitera. Lehendabiziko partidako lau pilotariak prest dira, eta guk beste zertan segi aurretik jaialdiko lehen partida hause bera aurkeztuko dizuegu. Lehengo igandean bezala Maili Barrogal izango dugu iritzi. Maili arratsaldeon, final handia dator gaur eta ea bi bikote hauetako zeinek kudeatzen duen tentsioa hobeto finaletan horrek ere izan baduelako garrantzia. Arratsaldeon unai, gaur egun polita biziko hemen Labrit pilotalekuan eta bi final borrokatu ikuste ditu, lehenengoan Sandozu moban Insausti eta Berti Marta eta Sagarduen kontra. Eta final borrokatua espero da, baina ikusita frontoia nola dagoen nervitxoak eta nola jungo dian, baina final handia espero da eta nik uste dute jendeak disfrutokoa bela. Marta Gomez izan da, lehengo astean ere aipatu genuen bezala txapelketa guztian zehar behar bada abiaduraren ondorioz diferentziarik gehien markatu duen pilotaria, baina bi atzelariak ere seguruak dira eta behar bada gaurko partidan atzean eusteak garrantzia izango du. Eta beste zertan segi aurretik, jendaurreko aurkezpen egingo dugu lehen partida honi dagokionez. Arratsaldeon dizuela ona Labrit pilotalekura bildu zareten guztioi, dakizuen bezala ados pilotaren binekako txapelketen finalak izango ditugu gaur, lehendabizi promozio mailako eta gero lehen mailakoa, baina hasi aurretik datu batzuk mahai gaineratu nahiko genituzke. Lehendabizi esan txapelketa honetan 46 jaialdi izan direla, 33 lehen mailako eta beste 13 bigarren mailako edo promozioko txapelketari dagozkionak, 25 herritan, 3 hilabete terdi iraundu txapelketak, eta orotara 10 bikotek eta 20 pilotarik jokatu dute. 12 lehen mailan eta beste 8 promozio mailan, eta gaur izango da txapelketen amaiera. Eta hau esan da, besterik gabe promozio mailako finalistak aurkeztuko dizkizuet, gorri zariko dira batetik Marta Gomez eta Alize Sagardui, eta urdinez aurkari Olatzin Sausti eta Janire Sotil, Olatzin Sausti eta Naia Berti izango dituzte. Hemen bateko eta besteko nasteak ere baditugu eta. Epaile lanetan Nafarroako Pilota Federazioko Miguel Agirre izango da. Hau esek beraz, lau pilotariak eta bikoterik onenak irabaztezala. Eta bukatu horretik beste ohar txiki bat ere bai, dakizuenez, zozketa batzuk izango dira gaur, 3 haizuten ere, eta horiek sarreran hartzeko aukera duzu. Batetik txokosferaren lote bat zozkatuko da, bestetik kamiseta bat, eta baita beste txokosferaren bigarren lote bat ere. Hau esan da beraz, has dadila promozioko finala eta bikoterik onenak irabaztezala. Hauxe beraz gaurko eskaintza eta lehen partida beraz aurkeztu duguna izango da. Gomezek eta Sagarduik jokatuko dute Insaustiren eta Bertizen kontra. Olatzin Insaustik izango du lehendabiziko sakea eta une batetik bestera hasiko da. Olatzator sake ateratzera, baina epaileak zerbait falta du antza denez, eta beraz ez da oraindik partida hasteko moduan, eta hasi aurretik beste kontu bat ere aipatu behar dugu.
Maili gaurko jende maria handia izaten ari dela eta hori pozteko seinalea dela, inolako zalantzarik gabe. Ikusten da frontoia beteta dagoela, jende asko hurbildu dela, eta ikusiko nola juten dian finalak, bi final borrokatu ikusten dira, eta ikusiko nola azten dian bi bikoteak. Iragan astean aipatu nuen, sarreren salmenta ondo zijoala eta beak ez koiak ere bete dira zertxo bait, eta hori beti da seinale pozgarria. Hasi da gaurko lehen finala promozio mailakoa, eta orain arte piloteo klasikoa. Ari gara ikusten. Atzetik Naia Bertizek berriz ere Gibel aldera, eta Alize Sagarduik bikain erantzun dio pilota horri. Luze bi atzelariak pilotari altuera ematen, eta oraintxe berriz ere Olatz sartu da, eta pilota atzera bideratu du, behar bada hemen bikote bakoitzaren estrategia zein den zehazten ere hasgintezke, aurrelariak ekibite izango da helburu nagusia, eta horren ondorioz pentsa izateko da atzelariengan egongo dela lanaren zanbarik handiena. Nik uste dute bi aurrelaria badakigu asko jokatzen dutela, Olatzek pelotai belozea emate hotzala eta Martaken kanbio bai, gero bi atzelari oso seguro, nik ikusten dute parte oso gorra izango dela, eta ikusiko goin lehengo tantoa Olatzentzat eta Naia Bertizentzat, eta ikusiko nola azten da partidua, baina hengoz bastante ondo hasia. Atzean ipini du pilota Olatzen txaustik, eta Alize Sagarduik ezin izan du beraman, horrezker paletan ongi itxatxitako pilota izan da, eta hori ere aipatu beharko dugu, Maili atzelariak oso seguruak dira, eta lehen tanto honetan erakutsi diguten bezala partidan zehar eutsi egin beharko diote elkarri. Nik uste dute hain aserako tanto honetan frontoei jartzen ibiliko diala, baina ikusia tanto honetan oso peloteagoa jundala, pelota altura asko mandotzela, asko bengoz bi bikoteak oso handago hasia, eta nik uste dute kantxara jartzen. Pilota bana galdu dute bi atzelariek, lehen da bizikoa Alize galdu du, eta bigarren tanto honetan pilotakora Naia Bertizi joan zaio, eta pilota aldaketa egitea erabaki dute. Martak eta Alizek, eta behar bada Martaren sakearen eta abiaduraren ezaugarri horri buruzari garela, bizia izango dela irudielezak bintzat, pilota honek. Nik uste Marta txapelketa guztian sakea oso ondo baliatu da bela, eta belozea ematen dutzala pelotai, eta nik uste pelota bizia aukatu dutela eren jokua egiteko. Eta gaur eren nik uste pilota biziago horrekin hariko birela, sakea duten bitartean behintzat, horre aukerako pilota utzi dio Martak Insaustiri, moztu egin du, eta gero edarki eutsi dio Sagarduik, eta baita haren ostean Naia Bertizek ere, orain atzelarien artean da pilota, eta lehen da biztiko tantoan bezala jokoaren zama atzelarien ganda, aurretik atzera berriz ere Olatzen Insaustiri pilota ezkerreratuta, hau ere gainera bidali dio Naiari eta gauza bera, pero berriz ere Martak Naiari berari saiatuko dira, atzelariek lanik handiena egin behar izan dezaten, eta aurrelariak behar bada jokotik desaktibatzen, lehen tantoan alaxi ikusi dugu pilota altuera handiarekin ibili dutenean, eta berriz ere partida honetan bigarrenez ezkerparetan sartu du pilota Olatzen Saustik, eta ala lortu dituzte urdinak egindako bitantoak, eta berriz ere ongi ezkerretako pilota bat. Nik uste tanto hau polita izan dela, pelote haua, lau pilotaiak oso ondo ari dela, eta horre Olatzek nik uste ondo asmatu abela eskerpareta sartzen, eta ezin izan da bela eraman Alizek. Bi eta bat beraz markagailuan, eta ikusiko zen duten zer gertatu den beste pilota baten eske joan zaio Olatz epaileari, eta beraz urdinen lehengo pilota izango da orain kantxan dagoena, sake gaizto ezkerrera, Alizek jaso, eta gero berriz ere aurretik atzera Naia Bertizek, luze baita iruterdi Laura Alizek, baztertu gainera, baina ongi ekarri du Naiak, gero bien tartera kantxaren erdialdera, baina indartsu Marta Gomezeko duenez, Naiak eutxi eta berriz ere ezkerrean sartu du Alizek, hau ere gainean da, eta baita zerbait Zabalean ere, Zabalean bertan jokaldia Martak, Olatzek jaso, eta gero bien tartera gaizto, gainera etorri zaio Naiari, baina ongi jaso du, berriz ere Martak txoko aldera, Bertizek eraman, eta pilota baztertu gainera. Naiak aukerakoa, itarditik luze, eta ezkerrean gaizto du hau ere, baina ongi ekarri du Alizek, Zabalera, Olatzek,
ongi jaso Alize David batera eta bestera tanto honetan mugitu beharrean eta ezker paretaren ingurutik lanik gehien egin beharrean orain arte. Lehen da bizi Marta behartu du Olatzek eta gero txokoan barrena labur ipini du eta Alizek ez du denborarik izan pilota hartara iristeko. Ongi miatu dituzte zulo guztiak eta azkenean zulo zabal bat zela ikusita pilota arantz bidali eta tanto lortu dute urdinak berriz ere. Bai, nik uste dut tantoetan urdinak oso ondo aritu diala, Olatz aurrian pelota bizi mugitzen eta nahi atzean oso ondo eta nik uste dut horre Olatzek pelosea ondo bajautako pilota izan dela eta ezin izan da bela eraman bikote gorriak. Baina ikusten da zenbat lan egin behar den bikote gorriari tantoa sartzeko askotan behartu dute Alize, baina atzelari segurua denez denak jaso ditu. Orain arte bat ere ez du huts egin eta tartean pilotaren bat ere izan da oso zaila ezkerparetan jarria. Bai, nik uste dut bikote gorria txapelketa guztian maila ona eman da bela, tanto itea asko kostatzen dela eta ikusten ari da partida honetan, no? Tanto itea asko kostatzen dela, así que bueno, aber nola zeitze duten lau pilotaria, baina oingoz bi bikoteak oso ondo hasi dira, tanto politak ari dira erakusten, osak ikusi gu. Eta gero bestetik, aipatu beharreko beste kontu bat ere bada, Labrit pilotalekua ez da jokatzeko erraza, eta hemen jokatzea ere ez dakit, egongo diren ohituta behar bada bai Nafarrak, hemen Nafarroako txapelketetako partidak sarri xamar jokatzen direlako, baina bi aurrelariek hasierako tanto hauetan tamaina hartu beharko diote pilotalekuari, hor jokaldi egiten saiatu da Marta, baina ez zaio behar bezala irten. Bai, nik uste dut haindik bikote gorria kantxara jartzen ari dela, igual kostatzen ari zaiela frontoia jartza, baina bueno, nik uste dut txukun ikuste jakuela, ondo ari diala eta ikusiko. Olatzena izango da ondoren gozakea. Alizek pasadio aurreti azpilota Olatzi berari eta gero berak atea du jakea, sake gaizto doa, eta zuzenean erantzun gabe geratu da, aipatu dugu beste zenbait partidatan ere Olatz ez dela behar da saketik asko nabarmentzen den pilotari horietakoa, baina gaiztoak ere jartzen ditu. Eta hauxe, horren lehen froga, sosake gaiztoa eta azkenean Alizek ezin izan du eraman. Bai, Martak osan dugu moguan sake hona dauka, baina Olatzek ben kanbio sake oso nauka, bizi eta baztertzen dau pelota, oso sakatzaile ona da eta oin ikusten ari da nola ari sakatzen. Beste tantoa sake, nik uste pelota pelose ari zaiola ematen eta gero gainera bebai eskerrera oso ondo baztertzen ari dela. Segidan bi atera ditu eta hor nik uste zalantza egin dutela gorriek partida eten ez eten eta azkenean Martak berak etenaldia eskatzea erabaki du. Ez dira ondo hasi, behar bada Olatzari da izaten, orain arte partida hasiera honetan gehien nabarmendu den pilotaria, eta Marta oraindik ez dugu ikusi, ohi duen abiadura handiarekin musika dantzatzen eta partida bideratzen, ohi bezala, eta hori beharko dute gorriek aurrera egin ahal izateko. Bai, nik uste dut bikote urdina asko sobeto hasiala partidan, nik uste zentrauta sartu dela partidan, komodo ikuste jakela gorrie baino, baina bueno, nik uste gorriak segin gautela, hemen esan dugu moduan 22 arte da partida asko falta da, partida zera da bakarrik, hasi que ikusiko. Partida hasiera da bakarrik eta oraindik partidaren zatirik handiena dago jokatzeke. Zutitu dira lau pilotariak atxeden setetik eta Olatzen saustik izango du ondoren gozakea. Gozakea ateratzera Antzuolar gaztea. Atera du sakea erdi-erdikoa orain, eta Alizek ez din eutxi eta alakoak normalki ez ditu galdu hoi Alizek, baina oraingoan bat joan zaio txapazpira. Bai, nik uste dut sake hori eramatekoa zala, baina bueno, igual Alize ez da ondo jarri pelotara eta ezin izan dago eraman. Eta ez tarritzeko izango urduritasunagatik ere zerbait janda ibiltzea ere oso gazteak dira eta hauetariko gehienentzat lehen aldia da, nahi iaz ere aritu zen eta ark lortu zuen gainera txapela, izan Ibarroarekin batera maila honetan bertan, baina gaur ikusten da urdurixeago hasi direla
Marta eta Alize, eta behar bada Alize galtzaileago beste partida batzuetan egin duen lanarekin konparatuta. Bai, nik uste dut igual urduritasuna izango dela, ze frontoia ikustozunean nolan beteta dagoela igual urduritasun puntu hori notatzen dozu, baina bueno, seguramente aurre egingo dute, osak ikusiko. Eta gainera final bat ez da egunero jogatzen eta orain irten da Marta, bosgarren kuadro arte atzelariari laguntzearren, Alizek hartu du aurrealdea eta berriz ere badoa aurretik atzera behar bada buruan izango zuten gidalerroa aldatu ere egingo zuten. Partida purka-purka joaten ari zaiela ikusi dutenean, hau ere gaizto da, baina ongi jaso du atzelari nafarrak, berriz ere txokoan utzi du Olatzek eta ara joan eta pilota atzeratu du Alize Sagarduik, ezkerrez Naia Bertizek jaso, zabalera Marta Gomezek, ongi bildu Olatzek eta berriz ere kantxaren erdialdetik zabalera jokaldi egin nahi izan du Martak, baina hau ere txapazpira joan zaio. Eta behar bada azkartxo hori da tantoak bukatu nahian Marta. Beste batzuetan ere erasokortasun hori ikusi diogu, baina orain gehiagotan ari da sartzen ohi duen erasokortasunarekin, baina momentuz sartu den aldietan txapazpira joan zaizkio pilotak. Bai, nik uste dut azkar prezipitauta ikuste gakoela bikote gorriai, tanto azkar bukatzen eta horre Martak nik uste zabalean ikusi dabela hueko bat eta baina txapa aspira jun zaiola. Zuloa bazen eta behar bada tantoa bertan amaitzea, zabalean egindako jokaldi batekin amaitzea aukera polita izan zitekeen, tantoa bera lortzeko, baina ez du asmatu, aurrez ere beste bat joan zaio txapazpira erasoko lanetan ari zela eta orain partidan berriz ere sartzerik izaten duten Martak eta Alizek. Orain ere dantzan darabiltzate erabat Olatzek eta Nahiak aurkariak, txokoan utzi du Olatzek, Alizek jaso, berriz ere txokoan utzi du, gero Alizek zabaldu eta hanketara zioak iona ederki bildu du Nahia Bertizek. Martak iruzte, baina goiko goltsoira joan zaio, horre ematera joan da eta ez dakit esaten zaion eskuan pilota zertxo baitateatu. Ba, ni uste dut alto polita erakutze eskuela, urdinak horre hasiala erasuan, baina gero hortik defentsa pasau dira, baina Marta altuera gehiagi bilau dau eta nik uste dut eskuan igual gehiago kateatu zaiola eta gora jun jakola. Errepikapena ikusi da nik uste horixe bera gertatuko zitzaiola, behar bada eskuan apur bat kateatu eta horregatik joango zitzaiola gora, bestela gainean izango zatekeelako pilota hori inolako eragozpenik gabe. 10 bat beraz bikote urdina aurretik eta beste tanto bat jokoan. Nahia sartuko da orain eta berriz ere luze-luze, gerri-gerrien jo biterditik, 5 eta erdiraino. Alizek ongi eutsi dio, baina berriz ere hortxe du Nahia zain eta orain txegaldu du atzelari Zunbildarrak bere bigarren pilota, partidaren hasieran ere bat galdu du. Eta oraintxe utzi du bigarrena gehiegi arrotuta goiko txapan eta pilota aldaketarekin, 2 eta 10-rekoarekin sar daitezken berriz ere gorriak partidan. Ba, nik uste dut oin pelota aldatuta eta Marta sake dagoela partida aldatu aldala. Marta sake oso ona dauka, hasi que ikusiko. Labur atera du, lauterditik malgurtuta ederki jaso eta gari altuera eman dio gainera Nahia Bertizek. Martak aukerako pilotarik ez ezan izan sake bueltan, berriz ere atzera Alizek eta are hobeto eraman du Nahiak. Labur txokoan barrena Martak, Nahiak jaso, baina ez din Alizari aukerari kendu. Luze-luze, Nahia Bertizek beste behin ere. Alizek ekarri eta gaiztotu bainera eta gaiztotu goan eta ez din eraman Nahia Bertizek hor bien tartera ongi moztu hoi du eta kasu honetan hori egin du. Edarki moztu du eta tanto polita lortu. Ba, nik uste dut oso ondo jaitsitako pelote izan dela, gainera eskerreratu egin dau eta oso ondo eskerreratu izan da eta Nahiak ezin izan dau eraman. 3 eta 10 beraz, ikusi dugu aurrez Martak ateratako sakean labur atera duela eta sake bizia duela, ez du behar bada abiadura handian atera ere, baina sakekin aldalezake partida berak eta nik uste ez daugarri horrik aurretekin atera nahi izango diola, aurreko baino luzeago atera du bere bigarren hau eta gero Nahiak berak atzeratu du pilota luze Alize Sagarduik berak ere. Frontik sardian da pilota, altuera eman dio Alizek eta pilota 3 inguruan atzean jarri. Baita
nahiak berak ere. Eta beste bat, gora joan zaiona Alizeri. Altuera handiegiari zaizkio ematen pilotari bi atzelariak eta behar bada zarritzeko izango bakarren bat gora joatea ere, askotan nahin luze jokatzen denean arrisku hori ere badagoelako. Bai, nik uste dut bi atzelariak oso ondo ari dela altura ematen, igual naia asko hobeto on lasaitxo notatzen dela Alize baino, Alize nik uste dut altura asko ari dela bilatzen eta horregatik juten ari zaizkola pelotakora. Bera da txapelketako promozio mailako txapelketa honetako pilotaririk gazteena, 13 urte besterik ez ditu eta harritzeko ere ez da izango lehen esan bezala urduri egotea beste sake gaizto bat olatzek eta hau ere ez dinera eman 12-3 eta berriz ere partidan sartu beharra dauka Alizek eta horretan Martak lagundu beharko dio. Bai, nik uste dut orain Martak horregon behar dela Alizei animatzen, pixka partidan sartzeko, ze bikote urdina oso sendo ikusten da, olatzakiakin mina egiten eta gero nahi atzean oso sendo, azken Martak igual pixkat animoak eman beharko eta Alizei. 12-3 markagailuan, Zabaleraino etorri da Olatz sake ateratzera eta jarri du beste tanto bat jokoan, ongi ekarri du hau ere. Alizek eta beste partida gehienetan ez du ikusi pilota askorik galtzen. Iragan ostean Miarritzen uste dut bakarra galdu zuela gainera eta gaur eserosoago da bilela ezagundu, bestela sakerik gehienak jaso dituelako, baina gaztetasunak ere behar bada horretan laguntzen, lehen final nagusia izango du eta bada, berriz ere partidan sartzerik izaten duten gorriek oso jokaldi hona egin du txokoan oraingoan Alizek ez nahiak eta tanto ederra lortu du, bi aurkariak urruntza euskan eta inora abiatu ezindak geratu dira. Ba, eta nik uste dut oso ondo botatakoa izan dela, holan bota behar zen, txapa gainean eta ezin izan dugu eraman bikote gorriak. 13-3 beraz, partidako bigarren etenaldia eskatu dute gorriek eta ea bada atxeden esatetik bueltan gauzak ez zuzentzen has daitezkeen, botillero laguntzaileak badituzte aulkian ikusten ariko zaretzen bezala, Alizeren aita dela uste dut, Martarekin eta biekin eta nahiaren aita okarrezpa naiz Olatz eta Bertizekin. Lasaiago ari dira beste partida batzuetan urdurixeago ere nabaritu dugu Olatz, azken ligaxeko azken partidan gauzak ateratzen ari etzitzaizkiela ikusita azkartuta ibili zen, baina gaur ikusten da lasaiago ari dela eta lasaitasun horrekin partida hobeto ari dela aurkariak baino kudeatzen. Bai, nik uste dut gaur bikote urdina oingoz bere lana txukun ari dela egiten, oso handi gusten diot bai Olatz bai nahi eta nik uste dut partidan sartzean eba bela Martak eta Alizek beste gauza batin beharko dutela, beste joku batin partida pixkate gogortzeko. Así que, ikusiko ze gertatzen da, baina, haindi partida gelitzen da. Baina, nik uste talde handia dela, baina nik uste partida gogortzeko aukera handia daukela oraindik. Eta partida gogortuz gero asko paregalitezke kontuak, diferentzia honi baino are handiagoi buelta ematen ikusi ditugu, zenbait pilotari beste zenbait egoeretan eta beraz hau ez da inolaz ere erabakigarria izango baldin eta gorriak berriz ere partidaratzen baldin badira, partidan sartzerik baldin badute behintzat. Alizek pilota baztertu, baina ederki atera du nahia Bertizek, oraintxe Martak izango du jokaldi egiteko aukera, bien tartera luza jarri du, motzago nahiak erak eta gero Alizek ipini du pilota atzean, baztertu gainera eta hala lortu dute tantoa, 4-13 eta orain berriz ere pilota biziago batekin partidak beste norabide bat arrote dezaken, orain eskatu dio beren beste pilota Marta Gomezek epaileari eta partida hasiera honetan behintzat ez dugu ikusi, Marta hain abiadura bizian jokatzen, baina hori atera beharra dauka, sakean baliatu ohi du eta bestela jokoa, tantoa jokoan dela ere bai, aurrera egiteko eta min hala egin dezakela ikusita nik uste baliatu beharko duela edo saiatu beharko dela hori baliatzen. Bai, nik uste tanto behar zutela gorriak berrio partidan sartzeko eta ondo etorriko zaie berrio partidan sartzeko eta ikusiko nola joaten den partidua. 4-13 beraz, beste tanto bat jokoan, ezkerrean sartu du
Alizek nahiak eutxi, zabalean jokaldia Martak, ongi eraman Olatzin Sausteko ranketara jokatu dio. Baina ez du jokaldi horrek Olatz ez ustean harrapatu berriz ere aurretik atzera bideratu du jokoa Antzuo Larragerak, Alizek eraman, baina ezin aukerarik kendu luze pilota arrotzeko nahia Bertizi, hau ere gainean ipini du. Eta gero frontik zer dira Olatzek berak. Alizek atzera, eta baita nahiak ere hemen inorreztako aurkariari aukera garbirik uzteko prest. Txokoan utzi du Olatzek, oso zaila zen teknikoki jokaldi hori, baina bikainatera zaio Olatzi. Bai, nik uste dut oso ondo botatakoa izan dela, Marta igual pixkatatzea txoi beratzean zegoela eta Marta nik uste dut zegoela espero dejada hori. Bueno, oso ondo botatakoa izan da, txapa gainean eta beste tanto bat Olatzentzat. 14 markagailuan beraz. Eta berriz ere, Urdinen lehengo pilota kantxara. Pilota lasaiago ura. Eta horriko orain, jason bezala kantxara, ea bada. Zer da maigun odorengo tontoak. Olatzek aterako utzakea, Zabalera atera du, Alizek eutxi, eta gainera Insaustiri sartzeko aukera kendu, atzera Aia Bertizak berak eta ezkerrera, Alizek jaso. Baina ez din aukerarik kendu. Aia Bertizi, luze Zabalaldetik. Martak, bildu, gero Zabalean berriz ere Olatzek berak. Entartzera Martak eta txokoan jokaldi geiztoa. Bertizek ezkerreratu, ongi atera du ezkerrez, pilota hori Alizek eta gero berriz ere, beraz amatuko dute. Lehen bizti nahiak eta gero entartera bidalitza Olatzek. Honi ere eutxi dio. Oraingoan Zabalera, hau ez da pilota gozo izango eramateko. Erantzunik gabe geratu da, beraz amatu dute tanto guztian zehar aurkariek eta gero Zabalean egon zitekeen zuloa. Ongi usaindu dute eta baita edarki baliatu ere. Bai, nik uste dut igual hor Alizek espero zoan Marta jungo zela, ze lehengo aurre pausua Martakin dau. Baina gero Marta alitu eta Alizek ez zoan espero eta nik uste dut Alizek oso behan du egia udala eta ezin izan da bela eraman. 15-4 beraz markagailuan hor Alize behar bada jokoz kanpo harrapatu dute Marta ere mailik esan bezala aurrean zen eta behar bada berak lehen pausoa emateak pentsaraziko zion atzelariari akaso ura biatuko zela, baina ez da halakori gertatu 15-4 beraz markagailuan eta pixkanaka ari dira partida aurrera bideratzen eta pixkanaka gero eta handiagoa da. Markagailuan zabaldutako zuloa, txokoan utzi du Olatzek, horre ez dio atzelariari pasatzen utzi eta horre zalantza egin du epaileak zer adierazteko, baina azkenean Urdina eman die tantoa, 16-4 eta berriz ere atxeden setera etorriko direla uste dut Marta eta Alize denbora entzun baitiogu epaileari 16-4 egoera aldatzen hasi behar dute lehen. Bestela gero berandu egizan daitekelako. Bai, nik uste dut partia aurre joala Urdinak eros eta sendo ikusten diala. Zeo zen ebauta aldatu ondozkatutako atxedena izan da partioa aldatzeko pixkat. Baina nik uste dut bikote Urdina bai Olatz bai nahi oso ondo ikusten ditutela aurrean tatzean. Eta hor nik uste dut Olatzek oso ondo botatako deja izan da. Eta gero bukaran ez dakit Olatzek altxau da ben pixkatankia eta igual molesta bindotzen. Baina hemen epaiak tanto eman da Urdine eta Urdinetzat izan da tantoa. Zalantza egin duela ikusi dugu epaiak zer erabakiko Alizek berak ere agian eskatu izango dio tantoa errepikarazteko epaileari, baina azkenerako Insaustiri eta Bertizi eman die epaileak euren 16. Tantoa izan dena. 16-4 beraz, zuritu dira berriz ere lau finalistak atxeden setetik, Alizeren eskuetan da pilota, eta batetik bestera Olatzi pasatzen dionean, jarriko da ondorengo tantoa jokoan. Insausti dator sake ateratzera, kantxaren erditik, aurrekoetan Zabalera gotik abiatu da sakera, oraingoan erditik abiatzea erabaki du, Alizek jaso, sake bueltan frontik dira luze, baina gainera biberatuna izango zion pilota Olatzek Alizeri, Zabalera nahiak berak ere, eta gero urrundik pilota jeisten hasi da Marta, baina hau ere
Txapazpira joan zaio 17-4 eta ez zaizkio gauzak ateratzen ari, Marta Gomezti. Bai, nik uste dut ez dakite nervio puntua izango da, no partiotik ja atea eta dago, baina Martak hori baino gehiago badaki jokatzen, hor nik uste dut lau inguruan jaizten hasi dela, baina berakun jakola, eta nik uste dut dela igual partiotik atea eta egongo dalako, baina nik uste dut bikote gorria nahi badau partida gogortu gehiago egin behar dutela. Beste sake gaizto bat eta dagoeneko badituzte, 18. Bai, nik uste tolatze saketik asko ari dela asmatzen, belose ematen eta gaur eskerpareta hori ondo ari dela bilatzen eta bikote urdina oso sendo ikuste dutela eta bikote gorria igual partiotik atea eta. 18 eta 4 beraz eta egoera hau ez dugu beste ez hain partida da ikusi, Martak eta Alizek jokatutakoetan hasieratik izan dira nagusi markagailuan eta bertan ez ezik jokoan ere bai partida bakarra galdu zuten Lizarran eta ura ere estu joan zen eta gaur erabat bestelako jokoari dira erakusten behar bada urduritasunek eraginik eta beste sake gaizto bat eta goeneko post baditu olatzak amaituta. Bai, nik uste gaur olatz oso zentraute guztu dutela partean sartuta, sakeakin asko ari dela asmatzen eta gero beha aurrian daukanean pelotak da oso ondo ari dela baztertzen, belozia sartzen, eta nik uste hor ari dela gakua ematen. Beste sake gaizto bat eta orain partida hasieran egin duten bezala estrategia aldatu nahi izan dute gorriek, Marta joan da atzealdera sakeari usten egin zera eta hala baita Alizeri laguntzera ere, baina ez din izan du sake hau ere gaiztoa izan da eta bi besterik ez dituzte behar txapelerako Olatzek eta Naia Bertizek, luze nahiak eta Alizek ongi eutxi dio hor kokatuta zituen oinak zolan eta bikain erantzun izan dio azken sakeari. Olatzek kantxaren herrialdean jokaldia, gainera bideratu dio Martari, baina ongi jaso du Bizkaitarrak, gero luze nahiak berak ere, eta baita Alizek ere, eta gainera ezkerrera. Ongi atera du nahiak, bien tartera Martak, eta gero batzera Naia Bertizek, ezkerrean gainera, ongi eraman du Alizek, txokoan bertan jokaldia, Olatzek, Alizek jaso eta gero berriz ere txokoan barrena luze Nahiak berak, berriz ere luze Nahiak eta baita Alizek ongi eutxi ere Martari espero baino bide laburrago egin dio boteak, azkenerako jaso du sagardu bipien tartera, txosta jo du pilota horrek, baina ongi ekarri du Nahiak berak, gero txokoa jokaldia Olatzek eta atzera Nahiak. Ezkerrean sartu du, baina ongi eraman Alizek berak, bien tartera Nahiak eta atzera Marta Gomezek. Naia Bertizek luze eta gure gora joan zaio Alizeri, hor gainera ere torri zaio eta nola edo atera du gorputzetik, baina ez din izan du behar bezala jo. 21-4 eta ez din minez ikusten ditugu gorriak. Ba, nik uste gorriak ezin ari diala, partioatik sartuta ez daude, biak ikuste ditu sufritzen eta urdina bere lana ondo egiten, baina, baina azkeneko tantua berri Olatz sake ona egiten, eta, Alizek eraman, ikusiko nola joaten da azkeneko tantua. Piloteoan nagusi izan daitezke eta txapelketa honetan zehar jokatutako gainerako partidetan erakutsi dute hori, baina gaur ez da gorrien eguna izaten ari, Olatzek orentsi izango du behar bada jokaldirako aukera, zabalean utzi du, ongi eraman Alizek. Tartera bildu, Olatzek pilota jo du, eta gero Martak luze atzera abiadura handiarekin, hor gerri-gerrian jo du, eta jokaldi egiten hasi dela uste dut nahia, baina txapaztira joan zaiola. Bai, nik uste ikusita zelako aldia dauken, arriesgau indabela pixkatxo bat, oval gaizki jotako pelota izan dela, baina txapara jugako.
5 eta 21 beraz, atera dute euren pilota bizi hori, eta bada honekin partidaren norabidea alda dezaketen Martak eta Alizek, errotik beharko luke partidak aldatu, berriz ere gauzek aldatu beharko badute, baina ez dut uste hori egiten utziko dietenik aurkariek, sake gaiztoa Martak, ez din izan dio utzi, Naia Bertizek, 6 eta 21 eta orain hasi da behar bada sakearekin funtzionatzen. Bai, oin sakeakin, pelota aldatu utela nik ustote bikote gorria pelota honekin komodo ikuste gaukuela. Marta eskuti biziretzagako pelota, Alize behual atzian hobeto sentitzen da, eta oin ikusi da Martak oso ondo eta dago sake izan dela, eskerparetan oso ondo itxatxea, eta Marta antzate beste sake bat. 6 eta 21 eta beste sake bat orain Martak, hau ere gaizto doa eskerparetara, Naiak eraman. Baina gero bestine Martak sartu, Alizek luze. Ongi jaso du. Naia Bertizek Martak ezin sartu berriz ere, eta gero luze. Iruterditik Laura. Alizek, hau ere ezkerreal sartu du Naiak, Alizek atera. Eta horrengoan aukera garbia. Marta Gomezek txokoan utzi du gaizto, Olatzek jaso. Berriz ere txokoan dejada Sagarduik, saustik eraman, Marta gatzera, eta hor lekua galduta izan dira. Bi urdinak zabalera begira zegoen Naia eta txokoan bertan preso geratuta zegoen Olatz, eta azkenean buruz gain pasadi pilota, eta biek horrez dute behar bezala ondo elkarru lertu. Bai, nik uste pelota honekin bikote gorria komodo sentitzen dela, pelota gehiago luzatzen da bela Alize, Martak eskutik ondo urtetzen jakola, eta nik usia Martak oso ondo mugitua bela pelota, zabala txokoan, eta hor nik uste biak aurrian zerela atzera botatagoa oso nahi izan da, eta oso ondo Marta ointanto honetan. Eta jokaldiekin ere ari da orain asmatzen, lehen da bizi txokoan utzi du gaizto, hau ere jaso du, eta hau ere ez da izan, aurrekoa baino asko zobea, Alizek aukerako izan dezake, bien tartera gaizto, Naiak eraman, Martak berriz ere luze atzera, Naiak eta ari altuera eman dio, eta azkenean hori badakigu zergatik egiten duen, Marta saiestu nahi dute bestela ere, bukaeran izan bada ere, arrisku handia duelako erasoan ari dela, ezkerrean sartu du Bizkaitarrak berak, bengoan atzera, eta Naiak luze, kantxaren erdialdera. Zabalean jokaldia, Naia Bertizek, ongi eutxi dio. Eta pilota zabalera bidali du Martak, Olatzek bildu. Eta gero jokaldia alegine txapazkira joan zaio, 22 eta 7 bukatu da beraz, promozio mailako finala. Baina Nahi analisi egiten hasi beharko bai nuzera esango denuke. Marta eta Alize gaur ez direla ongi aritu, eta Olatzek eta Naiak hobeto eta lasaiago jokatu dutela bereziki, eta horregatik irabazi dutela partida eta txapelketa. Bai, nik uste gaur bikote gorria Marta eta Alize igual nerviosa ikuste ziela, nik uste kantxan oto joakuela nervio puntu horrek, igual bai presinua asko, baina zorionak eman bikote urdinai, nik uste Olatz eta Naia oso ondo ditu diala, txapelketa ustean baina gaur ere bai, eta animoak eman bikote gorriai. Hala da, animoak eman behar zaizkie Martari eta Alizeri, eta zorionak ez delanez Olatzi eta Naiari, gero ikusiko ditugu hauek podiumean, orain bigarren partidara pasa aurretik estatistikak errepasatuko ditugu azkar, Martak tanto bakarra egin du, sakez eta 5 galdu ditu, maitza bera lortu du egindako idagokienez Alizek bakarra egin bien tartera eta 5 pilota galdu. Olatzek egin du guztietan gehien, 10 orotara atzean eta moztuta bana, sakez beste 6 eta dejadaz 2, eta Naiak bina egin eta bina galdu ditu. Egindakoak bata dejadaz, egindakoetako bata dejadaz lortu du, bestea zabalean Iltzadutako pilota bati esker lortu du, eta 2 pilota galdu ditu. Esan dezala, azkar joan da finala, 32 minutu terdi besterik ez du iraun, eta orain maila nagusiko finalera pasako gara. Bertan Jera Iturriaga eta Mendiburu izango dira Leire Oskozten eta Naro Agirreren aurka, eta bada zer nolako finala ikusten dugun. Maili lehengo astean Jerak eta
Hanek Ainhoa Ruiz de Infante eta Oian Orbegozo hartu zituzten mendean Miarritzen espero gabeko egoera batean, gaurkoaren antzeko egoera batean, azkar joan zen hor partida eta gorriek egun hartan gorriz jardun zuten egetzuten partidan sartzeko aukerarik txikiena ere izan, eta bestetik partida borrokatuago izan zen zuek Barroka Larrastia bikoteak beste bigote finalistaren aurka Donostian jokatu zenutena, hor estudu zenituzten, baina azkenean ies egin zituen partidak eta Leirek eta Naroak hasieratik hobeto jokatuta eta biztiago partidari hasiera eman da lortu zuten finalerako txartela, egoerak ez dira ez bataren eta ez bestearen berdinak inolaz ere, baina finala jokatu egin behar da eta hemen edozer gauza gerta daiteke. Bai, bueno, nik uste dut bi bikote merezita heldu diala finalera, maila oso ondia eman dutela bi bikoteak, eta bueno, nik final borrokatu ikusten dut, oso gogorra, azkenean final bada, partio batean jokatzen da, jende asko frontea beteta, eta nik uste dut nervio puntu horrek egongo diala, aunque ja oitxuta daudela jokatzen, baina bueno, ikusi beharko lau pilotariak nola hasten dian partida, ze nik uste dut partiduaren hasiera oso garrantzitsua izango dela, nik uste dut frontoira jartzen ibiliko diala, baina ohituta daudela lau pilotariak eta ikusiko zelako finala irtetzen den. Ados pilotak urtero zenbait partida jokatzen ditu Labriten eta hemen gainera hiru pilotari nafar dira, han Leire eta Jera, eta nafarrek ere hemen esan bezala Nafarroako txapelketetako partidak hemen izan ohi dituzte eta gainera Ados pilotaren partida asko hemen jokatu direnez uste dut izango direla, baina beti ere finaletako urduritasunari ere tamaina hartu behar zaio. Bai, azkenean final bada, hemen edozer gauza gerta daiteke eta ikusi beharko da lau pilotaria nola heltzen dira final honetara. Hauxe beraz, gaurko bigarren partida, gorri zariko dira Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu eta Urtinez Leire Oskoz eta Naro Agirre izango dituzte, berehala izango gara eguneko bigarren final honekin Iruñetik. Maila nagusiko final honekin alegia. Sariak banatu ditugu eta behar bada hemen saridunak ez dira ohartu. Zozketako saria ditugu, hemen behar bada irabazlea ez da ohartu eta berriz ere bada ez bada megafoniatik esango ditugu. Lehendabiziko biak txokosferarenak dira eta hirugarrena kamisetari dagokio. 6.119, 7.058
eta kamisetarena 7.398. Berriz esango ditugu badazpada, txokosferaren sariak. Hauek.
hasi aurretik, partida nagusien aurretik aritu diren neska txikiak mesedez, datozela errebotera. Neska txikiak mesedez, datozela errebotera. Finalista guztiak eta neska txikiak orain jarriko dira argazkirako eta mesedez datozela promozio mailan jokatu dutenak ere. Naia, Marta, Alize eta Olatz datozela mesedez batoz gainerako finalistak ere eta beraz hor jarriko dira dena argazkirako neska txikiekin batera. Hortxe dira denak
Oraintxe aterako dute argazkia eta gero hemendik gutxira emango diogu hasiera gaurko bigarren finalari. Arditzagun txalo bero batez mesedez. Eta esan bezala laster egingo diogu bigarren finalaren aurkezpen lanari. Arratsaldean berriz ere pilotazaleok, badoaz lehen mailako 4 finalistak kantxaren erdira eta gu lehen bezala aurkezpenarekin hasiko gara berehala. Arratsaldeon berriz ere aritu gara partidaen arteko tartean zenbait oharra ematen, baina orain bagatoz bigarren final honen aurkezpenarekin. Maila nagusiko finala izango dugu eta horretarako finalistak eta epailea prest direnez, besterik gabe kirolarien aurkezpenarekin hasiko naiz. Gorriz hariko dira Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu eta urdinez aurkari Leire Oskoz eta Naroa Agirre izango dituzte. Epaile lanetan lehen bezala Nafarroko Pilota Federaziotik Miguel Javier Agirrek jardungo du. Besterik gabe zorte on bibikotei eta onenak irabaztezala. Egin ditugu aurkezpen lanak, bostekoa ematen ari zaie banaka 4 finalistei epailea eta orain Leon Castilloa jaurtiko du gora. Hortxe doa txapa gora, ze kolore agertzen duen. Horri okerrezpa naiz, Jera Iturriaga doa sakera, beraz berak aterako du gaurko lehendabiziko sakea. Eta behar bada, maili ez litzateke harritzeko izango, pilota bizi baten aldeko apustu egitea. Ba, ikusita Jerak saketik min asko iten dabela, igual pilota bizitxua hartuko dutela, baina bueno, ni gustote bakigun arbakatzean oso ondo eramati itxola sakeak eta bueno, ba, ikusiko nola zen da partidua. Leire Oskoz erei lehengo asteko finalerdian oso bizi hasi zen eta behar bada gaur hala asteak ere izan dezake garrantzia. Ba, nik uste dut oso garrantzi handia edukiko dabela partida nola hasten dian bibikotan, no? Partida zera oso garrantzitsua izaten da, frontoian sartuta eta ikusiko. Leire eta Naro ari dira gorriek atera duten pilota probatzen, lehen beroketariketetan azkenengo tartean pilota hauekin aritu dira, orain boteak emanez ezagutu duten, nik uste gorriek aterako duten pilota eta bagoaz beraz partiaren kontaketari ekitera, badoa Jera Iturriaga sake ateratzera. Abiatua korrikaldian eragin dio punta pilotari eta jarri du gaurko lehen tantoa jokoan, luze eta gainera bideratu dio Naro Agirreri, ezkerztearra gero Leitzarrak eta ongi untxi. Leire Oskozek anekatzera eta bilen tartera Naro Agirrek. Pilota Jerak erak zabaldu du, Oskozek bildu, txosta egin dio pilota kanari baina ongi jaso du azken erako. Herriz ere bien tartera lantzekoak eta atzera Iruindarrak. Iruinetik hartukoak, uartearra baita. Ane Mendiburu. Herriz ere luze, bat etarditik lautar dira, eta ezkerrera gainera Jera Iturriagak, Naroak ekarri. Oraingoan labur jokatu du, Leirek jaso. Keinu azkenean, baina bikaina edarki Anek aprobetxatua. Naroak bueltatu, bien tartera Jerak, Oskozek jarri du berriz ere, eta Anek bitarditik luze, lautardi bostera, seitik Naro Agirrek jaso, Iturriagak atzera, Naroak bueltatu, eta Jerari aukera utzi. Txokoan moztu, Leirek jaso, tanto gogorra doa, txokoan berriz ere Jerak berak, Naroa iritsi eta pilota zabaldu. Baina Dotor erantzun dio, pilota horri bildu eta gainera altuera eman da bere buruari jokatzeko denbora ere eskainiz.
Ane Mendiburuk ezkerrean sartu du Jerak. Naroak jaso, berriz ere Jerak ozteko aukera baliatu nahi izan du, Leire Oskozek eraman, zabalean jokaldia Ane Mendiburuk. Bien tartera bildu Oskozek, gaizto joan daiteke edarki atera du baina Ane Mendiburuk. Naroak ere aurretik atzera bideratu du jokoa, bat eterditik, iruterdi laura. Hortik luze eta azkenengo lauzar arte aprobetxu dut Naroanek eta laburra orain frontik sordikoa. Naroak berak, zabalera Mendiburuk, Agirrek eutxi, luze. Iturriagak, hau ere gainean jarri du Naroak eta gainera Jerari sartzeko aukera kendu dio eta horre pilota erori zaioan eri, behar bada espero baino bote laburrago egin dio zolan pilotak beragan eri eta horrexegatik utzi du lekuzkando prestatuta baitzakoen, baina azken unean hor pare bat pauso egin aurrera eta behar bada hori izan liteke handen moz geratu izanaren ondorioa, azkeneko pilota horretan sartzera zikoala. Bai, nik uste tanto nahi izan da lehengo tantoa izateko, lau piloteak oso ondo ditu da, baina hori zu esan duzuna, nik uste hane presegoala, baina azkenengo momentuan igual bote txarra indiola eta berak jakola. Ez da normalean pilotaleku hau buru hauste handiegirik sortzen duen horietarikoa, baina batzuetan txostarengatik edo bestela pilotak zolan nardezaken ibileragatik espero baina bote laburragoa egin dezake eta kasu honetan horixe pasako zitzaion Aneri eta aipatu beharreko beste kontu bat ere bai, 2 minutu terdi inguruko tantoa izan da eta partidan sartzeko eta eskuak berotzeko ona. Bai, hori komentau dozu modan, no? Zuk nik uste tanto oso nahi izan dela bi bikoteen aldetik, bi bikoteak oso ondo sartuta hasiala partidua eta nik uste ikusita hasiera nola iran izaten partio ostua ikusten dugula. Kasu honetan gora, Naro Agirreri joan zaio pilota hor behar bada azken unean eskuan zertxo bait kateatu ere egingo zitzaion eta horregatik joan zaio gora. Bai, badakiun Naroak altura asko ematen daren pilota dela eta esan dozun moduan nik uste eskerrakin asko katea hau jakola eta gora jun zaiola. Bana beraz, markagailuan berriz ere horrien pilota kantxaraen aizu hartu aurreko tantoan Leirek eta Naroak beste pilota bat eskatu diotenez, baina orain berriz ere Jerak eta hanek alderatako biziarekin jokatuko dute gutxienik ondorengo tanto hau. Sake gaiztoa Jerak, Naroak edarki bueltatu du. Bien tartera Iturriagak berak eta gero batzera Naro Agirrek, luzeanek berak ere lauterditik, iruterdi laura. Naroak ere luze eta baitanek ere horre aurreko kuadroetan badakigu atzelariak usten ala eginduko direla aurrelariei pilota errazik ez uztearren. Leire Oskozek behar bada ez du sake bizirik ere, Jerak besteko sake bizirik ez du izango, baina nola saketik ala jokaldiak amaitzeko garaian oso bilak dira bi aurrelariak. Bai, komenta oso moan, bai Jera eta bai Leire igual Jera bizitxo mugitzen dau pelota, baina Leire be arrisko handi dauka aurrean aire sartzen danean, bai boleaz, bai gantxoz nik uste horre asko, ritmo asko aldatzen da bela, eta ikusita bi bikotena, nik uste aurreko jokuan ez dutela nahi jakinez eta nik uste atzelarian aldetik izan dela partida gehiago. Iragan hasteko finalerdian hasieratik ekin zion partidari oldarkor Leire Oskozek, txapelketa guztian ez bezala, gaur behar bada lasaiago hasi da eta kasu honetan azkenengo tantoan pilota zabaltzen hasi da Jera, baina txapara joan zaio. Beste tanto bat jokoan, 2 eta 1 markagailuan aurretik jarri dira. Partidan bigarrenez Leire Oskoz eta Naro Agirre eta tanto hau ere piloteatu ari izaten urrundik sartu da Jera, 4 eta 4 den ingurutik, aurrera torrenagoa eta honek ere atze aldera bideratu. Hanek eutxi eta pilota zabaleratu, Leireak bien tartera gaizto bildu, makurtutan egon jaso du baina eta gero Naroak aukera izan dezake, atzera jotzea erabaki du badaz, bada aurrean Naroa izaten dutenean ere gertu ibili beharko zaizkio pilota gertutik jarraitu beharko dute. Naroak aurrean jokaldiak ere amitzen badakielako. Zabalean utzi du pilota Leire Oskozek eta hor txosta egin dio pilotak. Jerak jotakoaren ostean Leireri asko okertu da botea eta hori izan da Leirek eramateko ezer egin ezin izanaren ondorioa.
Bina beraz, markagailuan. Bai, nik uste Leire Gorzabalean oso ondo bi hau da bela dejada hori, baina bakigu jera danetara heltzen dela, oso defentsa ona daukala eta oso ondo heldu da eta gainera eskerpareta horretan oso sartuta eta txoste egin diola eta ezin izan da bela eraman. Prest dagoen Leire, baina askotan esan dugu, aneri lehen pasatzaionaren bidetik pilotaren boteak berak zolan espero baino ibilera laburragoa izateak edo txosta joaraztean ardezaken efektuak jogozkanpo utz dezaketela pilotaria eta kasu honetan horixe pasatzaio Leire Oskozi, bina markagailuan berriz ere bigarrenez lortu dute jeak eta Anek partida berdintzea, bat eta utxasi baitira aurretik Leire eta Naroa, baina gero honetan egin bezala bana berdindu dute, gero berriz ere bi eta bat urdinak izan dira markagailuan aurretik eta berriz ere neutralizatu dituzte markagailuan, ea zeinen alde hausten den binako berdinketa atzelarien artean da pilota, luze jarri du Naroa Agirrek, bien parte da moztu Iturriagak eta gero berak eskatu eta edarki azeratu du Naroak Leireri eskatutako pilotak da hartan, frontis orditik orain luze Naroak, ezkerrean sartuko da gainera, edarki atera du baina Ane Mendiburu pilota ura ezkerparetatik, Leire dator, paredator batzeraka, bien tartera ongi bildu eta berriz ere badazpada azkar etorri da aurrera, jerak aurre aldean jokaldi garbiegirik egin etzezan, aurretik atzera Leitzarrak, ongi eutxiz astobarrak. Ane sartuko da orain, gainera etorri zaio zortxe bait, baina ongi atzeratu du. Nola nahi ere, ezkerrean sartutako pilota izan da Naroarena, Uarte Arrak ongi bueltatu, bien tartera Oskozek, arbiratu da hor ezkerparetan jotzearen ondorioz, Naroa Agirrek atzera, Anek eraman, ja ezkin Leireri sartzeko aukerari kendu, bien tartera bildu zabalaldetik Izurriagak, boteak gainera egin dio Naroari baina ongi ekarri du, gero kantxaren erdialdera Anek bizi, eta ongi jaso Naroa Agirrek. Bien tartera berriz ere jerak, Naroak eskatu eta bi gainazedatu da. Luze Anek, eta Naroak laburrago erantzun dio bien tartera. Pilota jaitsita gaizto eramandu Anek eta oraingoan jokoaren norabidea aldatu du. Zabaletik txokorako jokaldia jerak, ederra izan da benetan eta hainbeste baztertu duenez azinezkoa gertatu zaio Leire Oskozi eramatea. 3 eta 2. Bai, nik uste tanto horre izan dela bibikoten partetik, baina jerak hor eskumakin hartzen daben bakoitzeko bakigu mina asko iten dabela eta oso ondo botatako dejada izan da eskerparetan eta Leire naiz eta heldu ezin izan da eraman. Oraintxe jarri dira partidan lehen labiziko aldiz aurretik Iturriaga eta Mendiburu. Eta alere, tanto honek erakutsi du, zenbat lan egin behar den, Oskoz Agirre bezalako bikote bati tantoa sartzeko, gehienak eraman dituzte, eta Naroa ibili dute batetik bestera, korrika eginarazi diote batetik bestera Naroari, alere denak jaso ditu, eta gero hierak zehaztasun handi erakutsi behar izan du, tantoa bukatzeko garaian. Beste tanto bat jokoan, 3 eta 2 aurretik dira esan bezala Iturriaga eta Mendiburu eta orain berriz ere atzelarien arteko piloteoa ari gara ikusten. Lauterditik Naroak pilota luze jarri, ere atzeraka dator, iruterditik bien tartera luze jarri, Agirrek atzera, lauterditik edarki luzatu du pilota Ane Mendiburuk, frontis dira Agirrek, jokoan bertan utzi nahi zuen pilota Oskozek, baina txapara joan zaio 4 eta 2 eta behar bada gaur Jera Iturria gaurrean duela kontuan hartuta halako jokaldiak egiten asmatzeak ere badu zer esana, hor aurrean pilota eraman badezake Jerak jokaldi gaiztoak ere egin ditzakelako. Bai, bueno, Jerak bakigu aurrean peligro asko aukala, baina Leire be aurrean oso trebia dela tantoa bukatzen, bere esku horrekin bakigu bizitasun hori ematen dutzala eskutik be oso bizitetzakako la pelota eta aurrean be Leirek mina alda belain. 4 eta 2 gaiztoa Jerak, ezkerreratua baina edarki jaso duena Naroa Agirrek, txokoan utzi du Arroa Egilerak, bertan zen den Naroa, berak indartsu bideratu zabalera, ongi eraman. Hala eta guztiz, Ane Mendiburuk, txokoan labur utzi du Leirek. Jerak belaunik gozela jaso, berriz ere bien tartera gaizto, indarrandiagoan behar bada, nekatzera.
baina kontrakantxara joan zaio, hor gehiegi arrotu du eta behar bada hainbeste altuera emateak bideratu du kanpo bat bera pilotak da hori. Bueno, hanek bakigu bi esko oso ondo daukala, altura bai ematen dotzala eta bai eskuma bai eskerakin oso ondo defenditzen da bela eta zu esan dozu mugan igual norabide okerragoa eman dotzela eta igual zabalera jungakola horregaitik. Baina lere hori kontuan hartu behar da, etzela erasorako pilota defentsarakoa baizik, bien tartera aurrez Leire oskozek bideratutako pilota hori defendatzera sartu baita, gerria gehiegi sartu dio eta azkenean hartu duen altueragatik joan da pilota hori kanpora sake gaiztoa Leire oskozek, ederki bueltatu du alere Ane Mendiburuk, bien tartera jaitsi Leirek, Anek jaso eta pilota atzean ipini. Era sartuko da, niri laguntzearren, ongi eutxi eta pilota ezkerrean jarri, luze gero txoko Barrena Naroak eta pilota atzean jarri do, Ane Mendiburu. Naroak eutxi, urrundik sartuko da jera, iruztarditik oso zaila zen alako jokaldi bat egitea, baina txapara joan zaio eta oso gutxiren faltan geratu da. Bai, oso tanto horrego oso peligro handitza zeukan, nik uste sartzen bazala igual tanto izango zala, oso ondo botata izan dela, baina txapara junjako laierai. Launa markagailuan eta gainera kontuan hartu behar dugu oso jokaldi gile trebea dela jera, alakoetan Magik lehen aipatu du oso arriskutsua dela eta alere urrundik sartu bada ere alakoak ederki bainoeki zizelkatzen badaki. Kasu honetan txapara joan zaio baina launago berdinatu dugu markagailuan eta ikusten hariko zareten legez beste tanto bat jokoan. Jera korrentxe izango du berriz ere jokaldirako aukera, ez da usartu azkenean, pilota atzera bideratzea erabaki baitu, ederki bueltatu du Naroa Agirrek eta gero lautardizik luze Ane Mendiburu. Iturriaga sartuko da bien tartera. Naroa jaso, aurrera Torrane, pilota baztertu da izan da, baina ederki atera du ala eta guztiz ere. Barrena labur baina bizi. Agirrek Anek jaso, ezkerztea rakantxaren erdialdira Leirek eta ongi bildu Jera Iturriagak. Naroak atzera. Eta gero luzean Ane Mendiburu. Naroak ezkerrean sartu du, bikain atera baina Anek berak bertatik. Txarra egin di hor. Hori gainera etorri baitzaio, gero edarki baztartu du, alere. Txokoan jokaldia Leirek, Jerak jaso, zabalean utziko gero airez. Anek eraman eta aurretik atzera. Naroa Agirrek, Jera atorratzeraka eta edarki jaso du pilota hori. Txokoan dejada Naroak, lurretik Jerak jaso. Oraingoan zestoarrak ireki eta pilota zabaleratu. Anek kontrakantxatik bildu eta berriz ere badator bere lekura, behar bada tokia hartuta harrapatuko ez zuelakoan atzera bideratu du, baina azkenerako behar bezala jaso du eta gero Naroak zabalean egindako dejada ederra izan da benetan, hau ere Jerak aurretik egin nahi izan duena bezala urrundik egina izan da, baina dotore atera zaio, alako jokaldiak aurrera etortzen den uneetan egiten ongi dakiela badakigu Naroa Agirrek, lehen aipatu dugu gainera bere virtute hori eta kasu honetan jokaldi benetan ederra izan da. Bai, oso ederra, nik uste lan bota behar zala eta esan dozu moduan Naroai olakoak ita asko gustatzen zaio zabalean eta oso ondo botata izan da, txapa gainean justo eta hori oso zaila zen eramateko. Pilota mozten ere ederki daki, lehen saiatu da bien tartera gaizto jarri duen azken hartan alaxe tantoa bukatzen, ez du lortu, baina gero zabalean egindako dejadarekin lortu dute Oskozek eta biek euren bosgarren tantoa, beste tantoa jokoan, sake gaiztoa Leirek, sake bueltan ez dio airerako abaguneak kendu eta gero sake bueltan Ane iritsi da eta berak lortu du tantoa, bosna. Urruti zen Ane, baina jaso eta azkenean berak egin du, eramandako pilotarekin nola edo ala tantoa. Bai, nik uste Leirek oso ondo da bela txokuan, baina Ane bakigu oso bizkorra dela, atzetik aurrea oso bizkorra etorri da, eta oso ondo eraman da bela, eta nik uste horre bai Leire bai Naroa aztiala ondo ulertu eta ezin izan dabe eraman. Biak ziren gertu, baina behar bada Maizuk esan da bezala elkarrekiko komunikazioak utxe egin die Leireri eta Naroari, eta azkenerako pilotara iristeak berak eman die tantoa gorriz ari direnei. Jera
Etorriko da sake ateratzera, Bosna markagailuan, atera du bere ondorengo sake hau, Naroak ongi jaso, baina sake bueltan ezin Jerak egin dezaken jokaldia ekibin, ez zaio dejada nahi bezain zehatzatera, Zabaletik bildu, han hemendik eta gero berriz ere, ezkerrera luze Naroa Agirrek, hanek jaso, Agirrek aukerakoa luze, hiru terditik, lau terditura. Ongi jaso du hanek, ezkerrean sartu gainera, Naroak eraman, eta baztertu, Jerak eutxi, baina ezin berriz ere, jokaldirako aukerak endu hor urruti zenan eta gainera ez du okearekiko distantzia behar bezala neurtzarik izan eta beste tanton bat Naroaren eskutik. Berak mugitu ditu aurkariak lehendabizi atzean Ane eta Jera behartuta eta gero Zabalean ireki duten zuloa inorretzen toki hartara pilota bideratuta tantoa lortu du. Eta berriz ere ongi hartutako erabakia izan da. Bai, oso ondo hartutako erabakia, ikusi da biak txokoa, Jera txokoan eta Ane txokoan zegoala eta Zabala libre zegoala eta bakigun olako jokaletan oso ondo botatzen da bela eta oso ondo botatako mosketa izan dela. 6 eta 5 beraz markagailuan, sake gaiztoa Leire Oskozek, makurtuta Anek eutxi eta sake bueltan airez. Jokaldi ederra egin du Leirek, alakoetan sartu hori da, lehenko astean jokatu zuen alaxe Leire Oskozek erabakitasun handiz eta aukerak etorri zitzaizkionean sartuta, birritan pentsatu gabe Donostian eta gaur ere ala hasi da, etzen bat ere erraza ala sartzea, baina bikaina egin du, gantxoa. Ba, Leire oso trebia da aire sartzen, badakigu oso ondo egiten da bela, jokaldi hori asko gustatzen jakola, eta nik uste dut hor baterdi inguruan ez da bela barkatu eta oso ondo botatako gantxoa izan dela. Aurrez ere hasi da, lako jokaldi bat egiten, ez zaio atera, nek jasotzea lortu baitu, baina oraingoan, bientzat ere, zaila izan da pilota, 7 eta 5 beraz markagailuan eta beste tanto bat jokoan. Bien tartera jaitsi du pilota Naroa Agirrek, pilota hori gainera zalantza eragile finak ere izaten dira, Jera sartzera zioala sumatuko zuen Anek, baina bera ere prest dagoen eta azkenerako uartearrak tira dio kolpea, ezin izan du beraman eta 8 eta 5 urdinak egindako hirugarren tantoa segidan eta partida etetea erabaki dute Jerak eta Anek, badoazkie bitxanaga eta bada ez bada alde nabarmenik arrez dezaten nahiko dute. Alde horretatik taktikoki behar bezala eskatutako etenaldia izan da. Ba, ni uste ondo ez da eskatutako etenaldia, ikusi gabe bigote urdina aurreraka doala eta eurak igual hobeto ari diala eta nik uste berrio hartzeko ideiak eta ondo etorriko jakuela eta esan dozu mugan Naroa nik uste hor oso ondo moztuta bota da bela korta da hori eta eskerra bilatuz eta Anek ezin izan da bela eraman. Lehengo astean aipatu genuen Naroa Agirrek partida bikaina egin zuela, baina gaur ere hala hasi da. Finala izanagatik ere ikusten da ez dagoela bereziki urduri eta gauzak bikain ari zaizkiola ateratzen partidaren hasieratik. Bai, nik uste dut bi bikoteak oso ondo hasi dela. Bikote gorria ere oso ondo ikusten du, Jera hurrian sartzen da bakoitzeko aldatzen jokua eta Ane ondo ikusten dut atzean. Partio asko faltara oraindik, 8 eta 5 dijoa azte, urdinak aurretik, baina hemendik dio partio ordia baino gehiago gelditzen da. Hala da, partidaren zatirik handiena geratzen da aurretik, bigarren erdian, gainera bigarren erdian erabaki dira partidak eta hausi izango da, hendik aurrerako izan daiteke behar bada, partidaren zatirik erabaki garrienetarik bat. Beste tanto bat jokoan, Anek luzta dute, iruterdi Laura. Anek Zabalean ies egindako pilota, Leirek jaso, eta geiztotu gainera txosta joaraztearen poderioz, Naroa aurretik atzera bideratu du jokoa, bostoterditik. Bi gaina utzi dio hemendik buru, berriz ere Naroak berak eskatu dio pilota hartara sartu behar zuela Leire Oskozi, Anek makurtuta jaso pilota arruntzaia eta orain berak arrotu du pilota lauterditik Naroak labur jarri baina gaizto. Jerak eraman, aurrera Tornaroa, baina
Azten jokaldirik egin ezker paretak ezkio eta horretarako parte handiek iritlaga. Bien tartera Leirek, gaizto da, baina ongi jaso han hemen duduk, beste jokaldi gaizto bat, hau ere gainean da. Eta orain izango du ezker zehar egiteko aukera, altuera handiarekin, baina abiadura bizian Zabalaldera bideratua, airez sartuta gero Leire bera, hanek eraman eta berriz ere horrika eginarazi nahi diete aurkariei Oskozek eta Agirrek. Txokoan barrena luze Leirek, hanek eraman, txokoan dejada Arrotxoa Leirerena, Zabalean jokaldia indarrandian eta abiadura bizian Naroak hanek jaso, berriz ere Zabalean oraingoan Leire Oskozek egiten Leire Oskozek egindako jokaldia izan da, gero Bipar eta Jerak, Zabalean barrena luze Leirek eta hanek ezin eraman, tantoaren zatirik handienean urdinak ibili dira defentsan eta erasoan eta gorriak aldiz defentsan eta azkenerako kostata baina lortu dute tantoa, Leirek eta Naroak. Bai, kostata, nik uste tanto nekagarri izan dela bi bikoten atleti, bata lehenengo atakean beste defentsan, gero alrebez, baina nik uste merito handia Leirei, no? Nik uste aurrean diferentzia markatzen ari dela, bai airez, bai pelota zabaltzen eta gero ben Aroa atzean oso ondo ikusten dutela, eta nik uste oin bikote gorria sufritzen ari dela pixkat. Eta behar bada, han izango da tantonen ostean nekatuen egongo dena, azken zatian batera eta bestera, Zabaletik txokora eta txokotik Zabalera askotan mugitu behar izan baitu. Bai, bikote urdina oso ondo ari da pilota mugitzen eta nik ustotan tantonetan nokatuta notau dela. Eta behar bada, eurak hariko dira orain makaltsiago edo ahultsiago, baina Lere 9 eta 5 dugu emaitza markagailuan eta partidaren zatirik handiena geratzen da oraindik eta Jeraketanek badakigu lehiakortasun handia dutela eta zen horrekintxe jarraituko dutela partidan aurrera 9 eta 5 esan bezala markagailuan eta beste tanto jokoan, hanek txokotik Zabalera bideratu du jokoa, bertatik edarki bildu Leire Oskozek eta pilota gaiztoa jarri gainera biderak eraman eta Naroak aukerako izan du, azkenean atzera bideratzea erabaki du. Hanek airez jaso, Zabalean jokaldia Naro Agirrek, eragongi eutxi eta Naroak txoko barrena pilota txarra jarri. Luze, era sartuko da orain Janeri launtzearen bien tartera jaitsi. Leirek txokoan bertan luze jarri eta hanek atzeratu. Ezkerre duteko pilota gaiztoa Naroak Janeri, uartearrak jaso, lantzekoak oraingoan ezkerzearraren bidez zabaldu du pilota, atzera gero goleaz eutxi Mendiburuk, Oskozek txokoan bertan utzi du, baina ez berezik zehatz, atzera gero Hane Mendiburuk, ongi eutxi Naro Agirrek, jera sartuko da orain jokoan, pilota txarra jarri du, ederki moztu du, eta tantoa lortu du, eta berriz ere, ikuste orain euren pilota bizia gauratera nahiko dutela. Bai, oso ondo moztuta izan da Jerakin da bena, esan dugun moduan, eskubi sartzen da benean pelota abiadura ematen dutzala eta oin oso ondo asmatu dugu mozten eta nik hori, tanto oso nahi Jeran eskutik. 6 eta 9, atxeden setera datoz. Zintzurra freskatzera lau pilotariak, partida gogorrari da izaten eta behar badan ekatzen ere hasiak izango dira, Lere jakin badakigu fisikoki ederto presto duteko pilotariak direla eta partidari inolako arazorik gabe, partidaren bukaeran inolako arazorik gabe eutxiko diotela fisikoki, baina ala asko gogortzen bada, fisikoki ondo erantzuteak eta arnasa luzeako pilotaria izateak behar bada maili izango du garrantzia. Tanto gogorrak ari baitara ikusten azkenengo boladatxo honetan. Ba, ez esan duzu moduan, fisikoak ezer ezaginen haunditxoka, baina nik uste mentalki bai, no? Burulan asko behin behar partio batian, eta esan duzu moduan, bai, fisiko bai mentalki oso ondo presparauta nik uste da bera lau pilotariak eta maila oso emango dutela. Eta are gehiago final batean, hau ez da lehiak ez kanpoko partida edo eta ligaxako partida, final handi bat baizik, egoerak ere ez zaitu jan behar eta halako edarako burulanak ere
garrantzi erabakiorra izan lezake. Erabakiorra ez baldin bada, oso garrantzizkoa da burulan ona egite. Hor biak Leire zein Naroa joan dira pilotari kolpea tiratzera, azkenerako Leirek berak jo duela eta Antoak jarraitzen duela. Hariko zarete ikusten, zabalean jokaldia Naroa Agirrek, Jerak jaso gorputzera zetorkien, baina bikain atera du. Naroak berriz ere luze eta ezkerrera nekeutxi. Leirek txokoan utzi du pilota. Jerak zabaleratu. Bien tartera Oskozek eta atzera Han Mendiburu. Naroak ere luze. Ikain erantzun dioanek. Agurrago orain Naroak. Jera sartu da pilota atzeratu. Naroak eraman. Jerak txokoan bertan utzi du luze. Pilota ura. Naroak jaso. Ezkerra gatu, baina bikain atera du gero. Pilota hori azker paretetik anek. Jerak jaitsi, txosta jogu gainera. Ormabikoa Leirek, Jerak jaso bere burua lurrera botata, berriz ere zabalean bertan. Hanek jaso beharko du, kolpea tira bai, baina biltzerik ez hor Jera zukitzen ari zela etzen jasotzeko jarrean izango. Eta azkenean Haneri ere ez dio behar bezala biltzeko aukerarik eman, abiadura handian irten da pilota Leireren eskutik eta hor behar bada ez ustean harrapatu du pilotak adaurrek Han Mendiburu bera, eskua sartu du, baina ezin izan dio behar besteko indarrik eman. Gainean izan bada ere pilota kontrakantxatik ezkerrera izan zedin, garruan izan zedin. Bai, Anton eta Leire oso ondo, lehengo bi pareta hori botatzen. Jera heldu da, baina ja lurrean zegoan eta gero zabalea oso ondo bota eta Han naiz eta heldu ezin izan da eraman. Oso bi pareta doia izan da eta nahiko egin du Jerak jasotze hutsarekin, gero berriz ere berari botan nahi izan dio gainera prestetzegoela eta berak jotzerik ez du izan noski, zutitzen ari baizen lurretik eta Hanek ere ezin izan du jo beharko zuken legez jo. 10-6 beraz markagailuan eta beste tanto bat jokoan, tantoa behar dute Gorriek azkenengo bolada honetan, azken tantoan bereziki nabarmenago defentsan aritu behar izan baitute eta ez baitute izan erasorako aukera garbirik. Oraintxe izan dezake Jerak lehendabizikoa, txokoan barren utzi du luze, baita Leire Oskozek berak ere gaizto doa eta Hanek azken jaso. 11-6 iritsi dira beraz lanerdietara Oskoz eta Agirre. Bai, nik uste dut bikote urdina oin oso ondo zende ikusten dela, Naroatzean pelota astintzen eta Leire sartzen da bakoitzeko mina egiten eta meritu eman bikote urdinei, baina Gorriak hortxe daude eta buelta asko ikusi eta ikusita Jera urrian dauko gula, ikusita ze Jerak azkenean burulan oso nahiten dau, 22 arte partida ikustala bukatzen eta Jerak hori oso ondo egiten dau. Hala da, partida azken erarte hemen ez da bukatzen eta badakigu Jerak eta Hanek jarraitu egingo dutela bukaera arte. Partida irauli nahian, txokoan jokaldia Leire Oskozek eta beste bezala zail bat, baina Oskozek berak ikain egin duena, 12-6. Bai, nik uste dut oin diferentzia asko ala markatzen Leire, no? Leire aurrean oso komoda ikusten dut, eskutik ondo irtetzen zaio pelota, bizi mugitzen da, esker pareta hori oso ondo ari da bilatzen eta meritua eman Leirei. Lehengo astean ere alaxe aritu zen, lotxagabe zentzurik onenean esanik eta jokoan asko sartzen eta berak aldatu zuen egin batean, nahiz eta Amaia Arrastia ere finalerdi bateko tentsioak behar bada zertxo baitian bere izan zen partidako onena eta gaur ere alari da eta behar bada, Maizeuk esan bezala berari da diferentzia markatzen, beste partida batzuetan hori ez dugu nabarizu, baina azken bi partida hauetan hobekuntza nabarmena egin du, alderdi horri dagokionez Leire Oskozek berak eta berari da izaten diferentzia markatzen ari dena. Hori da, bai, zu esan dozu mugan, semifinalean gure kontra ikusi izan, zela ibili izan, nik konfiantzakin ikusten dut azken aldian, bai Leire, bai Naroa, nik uste txapelketa guztian beti gora indutela bikote moduan, eta ikusen ari da oin be finalean, baina meritua eskendu bez Jera eta Hane, ze bakit bukara arte zeingo dutela, eta niko haindik ikusten dute partida oso gortu da jungo dela. Oso pilotari lehiakorrak dira nola Jera ala Hane eta badakigu ederki jakin ere
eutxiko diotela bukaera arte eta saiatuko direla markagailuari irauli ederra ematen, 6 tantoz dira atzetik, eta esan beharrik ere ez da, 6 tantoko alde hau ez da oraingoz erabaki horra. Zenbait pilota zaleerekin izketan ibili ginen, Donostiako emisioa bukatuta iragan zapatuan eta asko gaibatu ziguten, berandu hasizela halako joko oldarkor eta aski bizia plazaratzen Leire oskoz, baina egia da azkenengo bi partida hauetan, azkenengo aste biotan hobekuntza handi egin duela sartzeko ezaugarriei dagokienez eta gaur ere hobeto ari da, erdiko sakea zen, behar bada indarra eta abiadura bazera matzana, baina ez din izan dio utzi, eta beste tanto bat urdin ezari den bikotearen zat, 13 eta 6. Bai, nik uste sake hori eramatekoa zala hortxe zegoala, baina igual eskuan ez dago sartu ondo eta beste tanto bat bikote urdinentzat. 13 eta 6, behar bada orain partidatik irtenen inorregoteko tanane izango da pilotari ura, baina jarraitu beharra dago, zuloa gero eta handiagoa da, eta nik uste orain behar bada Ilerak zer nolako jokamoldea duen ezagututa, erabaki horrago hasiko dela sartzen utxalak hausi etortzen zaizkion pilota gehienetan. Hori, zuk esan duzu moduan, badakigu oain igual ez darela ondo, baina burulan oso ona egiten dutela eta jera seguramente oin sartzen hasiko da bani laguntzeko. Aurreko pilotan ere bizi eta indartsu bideratu du pilotan Aro Agirreren gorputzaren gainaldera indar handiarekin eta berriz ere sartu den aurrekoan ezkerrean barrena pilota gaiztoa jarri nahi izan di aurkariei, tanto egiteko adinako pilotak ez dira izan, baina hemen etordakioke beste aukeraren bat, doidu iritsi da Naroaren pilotak da, baina gertu zegoen pilota eramateko Piera Iturriaga, berriz ere Agirre sartuko da, luze, kantxaren erdialdera. Hanek jaso, eta gero Naroak ondo zabaleratu. Bien partera bildu Pierak, eskozek eutxi eta ezkerrean sartu, Hanek atzera, eta hiru terditik atzera xeago lau ingurura Naro Agirrek. Hanek eraman, eta Naroak atzera. Ezker paretarik ez dina aurkituz, babil azken pilotak adauetan Naroa, berriz ere ezkerra bilatu nahian edarki bezartu oraingoan. Hanek jaso, eta Leirek bien tartera berriz ere. Herria sartu eta atzera indarrandian Hanen mendiburuk, Agirrek ekarri, Jera gaukerako pilota izan dezake, altu handiarekin bien tartera, baina gaizto nola nahi ere, batu bueltan beste aukera garbi bat, kantxaren erdialdera, atzerak adator Roskoz, pilotari eutxi dio, eta gero Hanek aurretik atzera bideratu du jokoa, 3 terditik, 4 terdi bostera. Agirrek ongi eutxi dio, herrizare aurrera datorrane, eta gerrian jo, eta atzean paratu du pilota. Ezker zeharra Jerak, behar bada ez nahi adina zabaleratua, Leirek ongi moztua, baina dotore eramana Hane mendibururen eskutik, zabalean jokaldia luze. Agirrek bere burua lurrera botata Jerak ekarri, txokoan dejada Leirek, Hanek jaso eta berriz ere beste jokaldi bat, txokoan bertan eta ari beste jokaldi batekin erantzun nahi izan dio Leirek, baina ezin izan du pilota zabaldu, 7 eta 13, eta honetan ere ikusi dugu zenbat kostatzen den bikote honi tantoa sartzea eta orain nekatuta dira. Jera eta Hane eta behar bada Arnasari oraindik ez dio. Behar bezala bueltarik eman Jerak. Bai, nik uste tanto eta nik usala bikote urdina atakean zola eta bikote gorria defentsa, baina ikusia bikote gorria nola pasodan defentsatik atakea, no? Nik uste horre oso ondo asmatu bela Leire, baina Jerak oso ondo eraman da bela, eta gero hor txokuan ondo botata eta Leire justizia marreldu dela, eta nik uste bere hitik eta horregaitik jugakola bera, eta nik uste tanto hau ondo toriko jakuela bikote gorriai berrio partidan sartzeko. Beste pilota batez galde egin diote epaileari Iturriagak eta Mendiburuk, beste bat atera dute eta hor zalantza egiteak berak behar bada partida zertxo baita aldatzeko nahi ere badakar argitara. Hor pilota orain arte ibili gabeko pilota batekin aritzeak beti dakarrelako
sentsazio deserosoagoa, pilota ez dute ezagutuko Leirek eta Naroak, eta behar bada haiek deseroso senti daitezen ere bilatu nahiko dute Jerak eta Anek ondorengo tanto honetan, eta tanto egitea lortuz gero akaso berriagoa den honekin jarraituko dute hemendik aurrera. Bai, hori, komenta oso mugan, azkenan pelota berri bat etaratzen dasunean, ba, igual esare ohituta eta igual beste bote batzuk emate ditu, baina nik uste dut ez dutela aukiko problemaik. Lehen ere esana dugu, beroketariketen azkenengo minutuetan pilota hauexek berak erabili dituztela, jokoan oraintxe aukera gai saskian dituzten hauexek berak erabili dituztela, baina ea bada, tanto honetan ez zer gertatzen den, gainera etorri zaio zertxo izan eri, baina Ederto ekarri du, Naroak bien tartera jaitsi, erak eskatu eta 3 terditik, Laura ongi atzeratu eta ezkerrean aztertuta sartu gainera. Herriz ere oraingoan jaitsi eta hau ere gaizto. Naroak ekarri, pilota Jerak zabaleratu, Oskozek bien tartera gaizto bildu, erretiratu da pilota, baina horretarako prestegoen Ane Mendiburu, Jera sartuko da orain, luze eta zertxo gaitz zabalera. Hemen bikote bakoitzaren estrategia zein den argiari da geratzen, batetik Naro Agirre katzetik lan handiagoa izan dezala eta behar bada korrikaldi gehiago egin behar izan ditzala negatzera nekadadin, batetik bestera ibilian dagoela eta Jerak aukerak ez dituenetan asmatzea behar bada hori ere erabakigarria izan baitaiteke gaurko finalean, Auskozen bolea gainera etorri zaioan eri. Ezkerrez ekarri du Zelan edo Alan, oraingoan Naro Agirrek izango du aukera, zabalean jokaldi egin du, baina bikain ekarri oinak kontrakantxan zituelarik. Jera Iturriagak berarentzat aukera orain, Ontisar dira bizi, baina bizi eta indarrandian aire zederki jaso du Naro Agirrek, zabalera berriz ere Anek, Leirek boleaz jaso eta oraingoan ezkerparetaren ingurura luze Ane Mendiburu berak jo du. Jerak bien tartera Ezkerrez Oskozek jaso, Iturriagak jokaldia, Oskozek zabaleratu, berriz ere gaizto jaitsi Iturriagak, Agirrek eraman, pilota Anek ireki du gero, honi ere erantzun dio Leire Oskozek eta Anek atzera, baita Naroak ere behar bat horreintxe lasaitu da tantoa, baina gogorra doa eta intentsitate handian jokatzen ari direla, partida guztia bezala intentsitate handian jokatzen ari direla kontuan hartuta. Jokaldietan asmatzeak ere izan dezake garrantzia, zabalean jokaldi oso doia Jera Iturriagak, nekearen ondorioz behar bada egina ere izango zen, ederki egin du eta Leire iritsi bada ere eramateko aukerarik ez du izan, pilota jotzera ere ez da iritsi, horre efektu handia eman dio eta zabalean jokaldi benetan ederra izan da Jeraren azken hau, 8 eta 13. Bai, ikusten ari da, tanto egiteko asko landu behar dutela pilotaiak, eta nik uste Jerak oso ondo asmatu bela hor aurrian, bakigu horre dejadekin asko asmatzen da bela eta oso ondo botatako dejada izan da. 8 eta 13 beraz markagailuan eta hemengo markagailuetako batean, gora bera bat ere badute emaitzarekin, 8 ez ezik, 9 ere eman dizkiotelako Iturriaga eta Mendibururi. Nahi ere jakin 8 dituzela eta ez 9, atxeden satera etorri dira tantoa jokatzen hasi aurretik Iturriaga eta Mendiburu eta badator berriz ere sake ateratzera Leitzarra bera eta sake ateratzera dator Iturriaga, sake gaiztoa da, ongi jaso du Naroak, sake bueltan ezkerzearra Jerak, Oskozek eraman eta ongi atzeratu gero Naro Agirrek, oantxe bera sartuko da, luze 3 terditik Laura, Mendiburu katzera, Agirrek bien tartera, Iturriagak eutxi eta Txugon Barrena luze jarri, luze Jerak, Naroak eutxi, hemen eusteak ere garrantzia badu eta gainera propio ari dira, Jera eta Leire saiestearen
Han eta Naro altuera handia ematen pilotari, behar bada. Aurrelariek, pilota garbirik, erasorako pilota garbirik. Ez izate aldera. Bien tartera luzaierak, ero zabalean bertan Naro Agirrek berak ere, jokaldia eta txostegina gainera Iturriagak, hor bigarren bote egin ostean jaso bide du Leire Oskozek eta hala lortu dute horriek euren 10 oso pilota gaiztoa zen eta gainera txostegin arazi dionez pilotari jera Iturriagak ezinezko ere gertatu zaio Leire Oskozki pilota hori eramatea. Bai, oso gaizto junda pelota hori gaina txostin dago eta Leirek ezin izan da beraman. Nik uste bikote gorrea pelota honekin hobeto hau ikuste gaukela. Gero partio aldatu indala, 10-13 irutontoko aldea bakarrik, eta nik uste bikote gorria asko hobeto ikuste dutela. 10-13 bikote gorria suspertu dela esango nuke eta maila hobea ari dira ematen. Eta behar bada egoera zein den aintzat hartuta kaso Urdulitzen, Leire eta Naroa Urdulitzen hasita izango dira. 10-13 beste tanto bat jokoan, ederki erantzun dio sakeari Naroak eta gero atzera hemendiburuk bideratu du pilota, Agirrek jaso, zinalere jokaldi egiteko aukerarik kendu jerari, luze atzean jarri du pilota, Naroak eraman. Eta berriz ere Leizarrarentzat aukera bat eterditik, lauterdik urura luze atzera, Naroak jaso. Eta ederreki moztu du, eta beste tanto dotore bat, aurrelari Leitzarrak, 11 eta 13. Bai, oso ondo botata, bakiule jera oso trebia dela olako tantotan. Ni uste holan bota behar zala, txapa gainean botata eta oso ondo botata indau eta jerantzat beste tato bat. Eta orain ezin dute partida lehen da bizikoz Oskozek eta Agirrek. Garai ere badute, gainera etorri zaizkie eta bitantola jarri konturatu direnerako eta partidan tentsio hori eta gainera etorri zaizkiela ikusita izan dezaketen ezin egona behar bezala kudeatzeak ere garrantzia badu, alderdi fisikoak ez ezik psikologikoak ere final handietan garrantzia izaten du eta zentzuz ez da garai honean eskatutako etenaldia izan da. Azken hau, Leirek eta Naroak eskatu duten azken hau. Bai, nik uste ondo eskatuta izan dela, ikusia beha atzetia atoztena hurbiltzen ari zaizkela, bitantora, eta hemen onjo partio asko gelitzen dela, eta esan duzu moduan psikologikoki eta fizikoki oin partioak zer esan asko eukiko abela. Luzea doa partida, kronometroari begiratu diogu, eta honek 54 minutu eta erdi pasa direla diosku, beraz hemen ikusten da, inorrez dela arratsalde pasa bertara Labrita etorri eta hanean serio jarraituko dutela hemendik aurrera ere, hanek pilotan jostatzen segi nahi du, ez oztearren horre burua hotz mantentzeak garrantzia badu eta aldere alako etenaldiek ozteko ere balio izaten dute eta hori ekidin nahi izan du. Horre zazpi godororen inguruan pilotan jostatzen ibili den tarte labur hartan hemendik buruk, zutitu dira lau pilotariak atxenen setetik, oraintxe pasa dio pilota Naro Agirrek gira Iturriagari eta dator sake ateratzera aurrelari Leitzarra. Guzti jarri duzakea Leitzarrak, lauterditik ongi jaso Naro Agirrek, hien tartera Iturriagak, eutxi eta pilota atzeratu Naroak berak. Hanek eraman, Oskozek bien tartera bildu, aizto joan daiteke, baina edarki jaso du Mendiburuk, atzera Agirrek, eta baita Mendiburuk ere. Naroak eutxi, ez din jerari sartzeko aukerak endu, baina baitokia horrez gerparetan zehar sartu behar izateak ez baitio. Jokaldi garbiegirik egiten utzi. Txokoan barren utzi du pilota Leirek, baita Hanek ere, Naroa etorri da aurrera eta ikainatzeratu du, atzetik aurretik atzera jokoa bidalita. Herriz ere bera sartu da, luze, kantxaren erdi aldera eta indartxu.
Gehiago ezkerreratu du pilota haren ostean jo duen Mendiburuk eta aurretik atzera Era Iturriak berriz ere. Neka dadin eta atzetik lan egin beharra izan dezan. Luze-luze iruterditik lauterdin gurura Anek. Naroak eutxi eta baztertu gainera. Era bien tartera, gaizto joan daiteke, ederki jaso du Naroak, berriz ere aukera garbia jenarentzat, hau are zehatzago jaitxia, eta baita are hobeto egin ere. Oso zaila zen, azpi-azpitik jo baitu, eta gero biztiki gaizto dut zaio Leire oskozi. Bai, nik uste dut jera azkenago tanto honetan asko ari dara asmatzen mosketekin, oso ondo ari da eskumatik bizirtetzegako, eta nik uste dut oain bikote gorria hor segitzen da bela, eta bikote urdina tantoa behar dutela partidan pixka berri osartzeko. Partidaren hasieran aipatu dugu Jeraren erabakitasun horrek garrantzia izan zezakela eta jokaldiak egiten hasteak behar bada alda zezakela partidaren norantza eta orain oso bestelakoak dira kontuak. Gainera etorri zaizkia Jera eta Ane Leireri eta Naroari eta kantxan hobeto eta lasaiago ari dira jokatzen orain aurkariak baino Jera eta Ane eta gehien bat euren jokoa defentsa lanera mugatu dute Leirek eta Naroak aurkarien emanagatik. Bai, hori, zu esan dozu moan, hain bikote gorria partidan sartuta ikusten da, partida aldatu egin da, hain gogorra izaten ari da eta ondo dijoa. Pilota zabaldu du Naro Agirrek eta tanto ederra egin du atzean zen, baina Jerak bazterdutako pilota hori jaso bezain kontu etorri da bosgarren kuadroaren ingurutik atzetik aurrera eta gero dotore zabaldu du. Bebetik oso jokaldi teknikoki zaila izan da, baina ederki egin du, barruan izan da eta gainera Aneri iristeko denborarik ez dio eman. Bai, esan dozu moduan, nik uste dut horre Naroa oso atento zuela Jeran pilotak horretara, oso ondo heldu dela eta oso ondo zabaldu da bela, no? Nik uste dut tanto ona eta oine ikusi beharko da pelota aldaketa honekin eta Leire esake dela zola juten da partidua. 12 eta 14, gorriek ateratako bi pilotak saskian utzi eta urdinena euren ateratzea erabaki dute Leirek eta Naroak eta hauxe aurrekoen aldean lasaiagoa da, jabalagoa da. Eta behar bada partida gogortzera ere, honekin egin dezake, partidak gogortzera ere, pilota honekin egin dezake, joko bareagoa, lasaiagoa, komeni zaie Jerari eta Aneri baino Leireri eta Naroari eta pilota honekin horixe bilatu nahi izango duten bai tantoak luzatzea eta partida bide hartatik apur bat gogortzea. Bai, eurek ikusita Jerak eta Anek izugarrizko bizitazen ematen dutzela pelote, igual pelota motela beharko dute igual hobeto ikusteko eta lehen pelota honekin ibili da eta urdina komodo ibili da. Gainera lehen pilota hauxe bera plazaratu dutenez, kasatu ere bada eta are gehiago joatuko dute hemendik aurrera, luze tanto bat jokoan da, ikusten ariko zareten moduan, luze jarri du pilota atzean Jera Iturriagak, Naroak jaso, bien tarte da luze berriz ere, baina luze bezain gaizto. Jerak, Agirrek altxa, eta gero Anek bien tartera, zeiko itzau ere. Agirrek eutxi, jokoan barrena jokaldia. Jerak, Naroak eraman, eta Anek kantxaren erdialdera. Luze Naroa Agirrek berak. Ezkerrean sartuko da, azkenean unean eskuz aldatzea erabaki du Anek, eskuinez jotzeko prest dagoen eta azkenerako ezkerrez jotzea obeiru ditu zaio, atzera Leire oskozek eta atzera ez ezik oraingoan. Zabalera Naroa Agirrek bertatik bildu eta gainera pilotari altuera ematearen ondorioz bere buruari jokatzeko denbora eman dio Jerak, luze Agirrek eta ongi eutxi Anek. Naroak jaso, pilota indarra handiarekin zabaldu Jerak, bien tartera bildu Leire oskozek. Agirrek atzera, pumpagoraz eutxi. Anek, ezker zehar ona Leirerena, Jerak eraman eta berari edorri zaio gero aukera garbia tanto egiteko. Txapazpira joan zaio baina etzen aukera txarra antxaren erdialdetik. Bipaer eta indartxua egitea ez dio efektu handiegirik eman azpitik
zioan jokaldia, baina indarra purtxo bat falta izan du jokaldi horrek gainean izateko. Hori, zuk esan duzu mogan intentzio zona zan bipa eta hori, baina igual oso atzea zoen eta indar gehiago eman beharko zotan txapa gainean izateko. Eta bueno, urdina poliki aurrera dijoazte, pelota honekin asko zoe komodo sentitzen dira gorria baino, eta ikusiko hainik aldea ez da hundia, eta hemen 22 arte baki guztela bukatzen partidua. Lehen tarte zabalagoa ireki ahal izan dute markagailuan Leirek eta Naroak, bosna izan direnetik, gero bosna izan dira, bederatzi eta bost jarri dira aurretik, eta gero 6 eta bederatzikotik aurrera zenbait tanto egin dituzte, lau tanto egin dituzte erreskan, eta laukoa izan da orain arte izan duten alderik handiena, eta ea orain laukoa jartzen duten edo bestela gainera berriz ere bitantora batozkien aurkariak Leireri eta Naroari beste tanto bat da jokoan, aurrean izan da saltxa, hor lau pilotariak elkarren oso gainean ibili baitira tantoan bolada batez, baina orain badirudi bakoitza bere tokia zaintzera joan dela eta alde hartatik baita tantoa zertxo bait lasaitu dela ere. Atzelariak egurrean eta orain arte aurrelariak ikusle soil. Frontisordiko pilotanek, hartu handiago eman dio Naroak, eta baita indar txikiagoa ere. Eta gero pilota ezkerrean sartu du Mendiburuk, Agirrek eutxi. Txokoan barrena jokaldi jaierak, Agirrek eraman, ezkerreratu gainera. Hanek ezkerrez eutxi eta pilota ezkerparetan bertan hiltzatu. Hierak aurretik atzera bideratu du jokoa, bitarditik. Irutardi laura, baina ikusten da pilota honek ez duela irigi handiegirik zolan eta alde hartatik Hierak eta hanek aurrez plazaratu dutenarekin jarkatuz gero askoz ere lasaiagoa dela. Eta partidako tantoek gogortzeko bidea egin dezaketela material hau kantxan den bitartean Zabaletik Zabalera jokaldia jerak, baina ahul entzun dugu Zabaleko arrastoa. Zabaleko txaparekin egin du bat beraz Jeraren pilotaka da luze horrek eta beste tanto bat lortu du Oskoz Agirre bikoteak 16 eta 12. Bai, nik uste Jeran partetik oso intentzio oso nazelan, ze Zabala bastante libre zoan, baina suerte txarrauki hau eta kanpoko txapara jujako. Berriz ere hartu dute, partidan zehar izan duten alderik handiena, lau tantorena Leire Oskozek eta Naro Agirrek, eta hemendik aurrera hanean jarraitu beharko dute, lehen ere erakutsi dute, Jerak eta hanek partidan sartu diren unetik aurrera lehiakor izan daitezkeela eta partidan beste era batera joka dezaketela, orain garbiago dihardute behar bada defentsan une oro, eta hori nola edo aldatu beharko lukete, sake gaiztoa orain Leire Oskozek, ezkerparetara intentzio guztiarekin arrimatua, eta zuzenean tanto izan dena, 17 eta 12 eta apurka padoaz, Oskoz eta Agirre 22ko bidean zuloa zabaltzen. Hori, nik uste oain Leireko oso ondo sakau da bela, ezkerpareta oso ondo biau da bela, eta nek ezin izan da bela eraman, eta urdina poliki 22ra heltzen ari dira, baina esan dugu moduan hemen 22 arte ez da bukatzen partidua, eta oin dio lanak ukiko dituztela. Sake gaizto hau ere, aurrekoa baino laburragoa, akaso ongi eramandu hanek, eta gero aurretik atzera pilotaka da luzea Naro Agirrek, baita haneren ondoko hause ere, luze. Bi atzelariak, aurrelariek izan dezaketen edo baduten arrisko, izan dezaketen edo duten arriskoa ekiditearren. Jerak luze, ezkerreratua gainera. Naroak jaso, berriz ere mozketa zaila. Naroak ezin izan duena, 13 eta 17. Bai, nik uste hor Jerak oso ondo asmatua bela, belozia eman dotzala pelota eta ezker pareta hori oso ondo bilau da bela eta Naroak ezin izan da hau eraman. Eta bueno, oin urdinak, gorriak tanto, eta ikusi beharko hain pelota aldaketa honekin Jera sakiti nola hitzen den.
pilota aldatu dute, ez dakit euren hasierako lehenbiziko ura edo aurrez ateratako bigarrena izango den, gutxien erabilia edo gehien ikatua eta erabilia dagoena aterako zuten, baina hemen pilota honesek aurrekoak baino bizitasun handiagoa izango du, eta hemen gakoa behar bada, jera izango da, abiadura handia badu, du ezaugarrietako bat, ezaugarri nagusia esango nuke, eta berak erabakitasun handiarekin tantoak eginez gero oraintxe bezala, sake bueltan bien tartera gaizto jarri duen pilota honekintxe egin legez partida alda dezake, eta horretan gogotik saiatuko dira Jera eta hemendik aurrera, hau ere pilota gaiztoa eta zuzenean sake bueltan tanto izan dena. Hori, esan duzu moduan, Jera azkenean pelota hartzen daben bakoitzeko bakigu bizitasunez mugitzen dabela eta oso ondo aprobetxatu dituela pelota horrek eta oraindik urdinak ez diala konfiau bihar, bukara arte zeu dautela, zehon Jera hasiko da poliki berrio sartzen eta sartzen da bakoitzan bakigu mina handia egiten dabela. Eta zuloa ez da inondik ere erabakigarria, 14 eta 17koa da emaitza, 3 tantorena da zuloa, eta beraz hemen honek garbi erakusten du, markagailu hori buelta eman diezta joketela. Hori, esan duzu moduan, hemen buelta handiak egon dia txapelketa honetan, eta hemen bakigu 22 arte ez dela bukatzen, osak 22 arte segin barko dabe. Berriz ere Jera erabakitasunez pilota mozten eta jokaldiak egiten ahal egin zen, baina orain arteko denak, tanto honetan egin dituen saiakera guztiak, jaso dizkiote Leirek, Ebo Naroak bien tartera bildu Leirek, hor azkenean aurreregi harrapatu du pilota horrek baina nola edo ala eraman du azkenerako, sake bueltan arroegi utzi du jokoan pilota hori Leirek, kantxaren erdialdera zabaldu du Iturriagak, bien tartera bildu Naroak, zabalean jokaldian hemen diburu, bien tartera gero Leire Oskozek, diburu keutxi, baina ezin Naroari sartzeko aukerak du aurrera etorri da, baina atzera geratu du berriz ere, ben ere aipatu dukun gizan, badakigu arrisku handiko pilotaria dela aurreratzen denean Naroa irre, eta behar bada horre jokaldia egin zezakela entxaraziko zien aurkariei. Jerak eta Anek ostera ere hartu dute egin temakila tanto honetan, txokoan jokaldi egin du Leire Oskozek, pilota ireki du Anek, beste jokaldi bat ordainetan Leirek, hau aurrekoa baino gaiztoagoa eta efektu are makurragoa harturikoa, eta zuzenean tanto izan da, 18 eta 14, eta berriz ere Leirek indartsu bideratu du pilota, eta ark lortu du tantoa, eta lurrean ikusten dugu Jera Iturriaga ez dakit arazo muskularrak izango dituen, badirudi horixe besterik ez dela, belauna behar bezala mugitzen du, beste batzuetan sorbaldak ere sortu izan dizkio burua usteak, baina ongi dela esango nuke, nahiz eta partida asko gogortu den dagoeneko. Bai, ikusten da partio oso gorra ari dela izaten, eta igual muskularki igual pilotariak igual pixka kargauta notatzen dela, eta igual Jerak hori nota da, igual tiroitxon bat edo hor, ikusita partia nola, baina nik uste ez da bela aukiko problemei segitzeko, bakigu pelotari gogorra dela, esan dugun moduan, eta tanto atletik nik uste tanto polita izan dela, ikusi gaula hor tikitaka ibili dela lau pilotariak gaurian, eta Leiren altetik tanto polita. Odolotza erakutsi du beste behin Leire Oskozek, oso zaila zen hala egitea, baina bikain egin du oso zehatz, eta azkenean tanto izan da jokaldi hori. Bai, bakigu Leire tanto, pelota askotara oso errezeltzen dela ikusita zelako altura daukan eta ikusitako zelako besua daukan, eta nik uste oso ondo ibilia tanto honetan Leire. 18 eta 14 berriz ere berreskuratu dute aurrez zulorik handien hartu duten tartean zeukaten abantaia, lau tantokoa alegia, eta hemendik aurrera gizendu ote dezaketen tarte hori, eta berriz ere txikiagotzera egiten duen Jerak eta Anek tantoa lortuzkero. Beste tanto bat jokoan, atzelariak orain arte protagonista, pilota bat eta bestea argotzen, zein baino zein egiago izaten, zabalera orain Anek Naroak horrik egin beharra izan zezan, atzetik aurretik atzera bideratu jokoa Jerak, sake bueltan hor aukera izan dezake, pilota zabaldu du, Leirek bilen tartera, Erdiburuk jo, eta
Naroak ere bai, eta Naroak luze, Anek eutxi eta ezkerparetan sartu, baina ez tinkendu, erari sartzeko aukera atzera. Naroak jaso, Anek ere pilota luzatu du, eta Naroak ere ezkerrean sartu du gainera, ikainatera nola nahi ere. Anek, bien tartera jokaldi txarra, Roskozek, Anek atzeratu. Jokoan utzi du Anek, bertan baina luzesiago Leirek, zabalean jokaldi Anek, baina txapazpila joan zaio. 19-14, etzen geizki botatako jokaldia, baina kanpora joan da, ezkenerako. Ba, nik ustot oso intentzio ona zebala, ze Zabala libre ikusia bela eta olako jokaletan behan oso ondo egiten da bela, baina oaintzen ba, gutxigatik kanpora junjako. Eta behar bada gehien sufritzen ari bena orain gera da. Errenka da bilen ikaztugu esango, baina zenbait unetan burumakurrera ikusten dugu eta behar bada izango du arazo fisikoren bat. Oso gogorra doa partida. Ordu beteare gainditu du, honezkero iraupenak ordu bete eta 3 minutu dira partidari hasiera eman diotenetik eta ez zarritzekoa, jada baten bat fisikoak erasan da, alderdi fisikoak erasan da egotea, sake herrikoa zen, baina azkenean txost egin dio pilotakaneri eta ez arian geratu da. Eta azkenerako ez batak ez besteak ez izan dute jaso. Ba, nik ustote Anek igual txost hori zebala espero eta ezin izan da eraman, baina bueno, beste sake hon bat Leiren aldetik nik uste Leire gaur saketik asko ari dela asmatzen, mina ari dela iten eta meritua eman Leire, baina bueno, bikote gorria nik uste dut hor segiduko dutela bukara arte, bakigu fisikamente burutik oso ondo egite dutela biak eta nik uste dut segidun gautela gota arte. 20-14 lehen bostekoa zen Zuloa 19 eta 14koan orain 6 tantokoa da, eta nik uste jarraitu behar dutela hemendik aurrera ere, partidako 22. Tanto egin arte ez dira bukatzen, eta beraz lehen erakutsi dute, lehiakorrak direla oso eta arrisku ikaragarria dutela berriz ere aurkariek dituzten tantoetara gainera etortzeko, eta horretan segi beharko dute hemendik aurrera ere, naiz eta aurkariak 22ko bidean aurreratuago dauden markagailuan. Iera sartuko da, urrundik, 3:30 Aneri laguntzearren, pilota ezkerrean sartu du, baina atzetik aurrera etorri, eta ederto luzatu du Naro Agirrek berak ere. Iturriaga sartuko da, txokoan barrena luze, Naroak eutxi eta horrezkain baita zeratu ere. Luze-luzeanek berak ere, lautarditik Naroak eraman, eta orain Iera sartuko da. Bien tartera labur, ongi eraman du Naroak. Berriz ere zestorra sartuko da, bien tartera, eta hau gaizto joan daiteke, ezkarparetan asko sartu gaizto jo pilotan eri, garri egin du nola nahi ere, uarteko atzelariak eta berriz ere Naroak ezkerrera. Anek eutxi, Agirrek luze, Iturriagak bien tartera, eta Agirrek ere luze eta indartxu, eta hor jokaldi egiten hasi da Ane, eta pilota erori zaio. 21-14, eta hau behar bada nekearen ondorioz gertatuko zitzaio. Nolakoetan ez baitu utxe egin Anek. Hori zu esan duzuna, nik igual esango neban nekearen aldeti dela, ze Anek berez pilotaka da horrek ez ditu faiatzen, baina esan duzu moduan partida ordu bat eta pikoari da jokatzen, ordu bat baino gorau, partio luzaria izaten gogorra, tanto oso gogorrak eta fisikamente nik uste lau pilotariak igual ja nekatuta ibiliko dela, baina hemen 22 arte egingo dutela seguramente, oso burulan gogorra iten dute lau pilotariak eta meritua eman lau pilotariak. Azken tantoa ere oso luzea izan da, eta horrek erakusten digu zeinen lan handi egin behar den Oskozi eta Agirreri tantoa sartu nahi baldin bazaio, eta hemendik aurrera ere nik uste partida gogortu den partida hau, are gehiago gogortu daitekeela, tantoak luzeak ari dira izaten, horretaz landa intentsitate handian ari dira jokatzen, eta
naiz eta tartea zabala izan, oso zabala ere, eutxiko diote bukaeran arte, eta lehiakortasunez jarraituko dute, bidean aurrera egin asmotan, Gerak eta Anek ere, azken tanto izan daitekeena dago jokoan, oraintxe sartuko da Iturriaga, pilota jaitsi, Leirek gainera zetorkiona edartu ekarri du, Aroak aukerakoa izan dezake aurretik atzera, Anek kolpea tira lautorditik eta jaso. Eta jaitsi gainera, Oskozek eraman, Zabalera joan da dinagindu dio Leireri Naroak, baina Zabalera abiatu denean, beste frontoiko zati bat uzten da estali barik, txoko alegia eta jokaldia bertan egin du, dejada ederra izan da, eta alaxe lortu du tantoa Jera Iturriagak, 15 eta 21. Eta ere jokaldi benetan zaila izan da, baina ederraki egin duena Jerak. Bai, hola mota behar zen dejada hori, eta bakigu gorriak ez dutela etxiko, 22 arte, eta Jera nik uste dute oso ondo bota eta izan dela dejada hori, eta Leire ezin izan dela heldu. 15 eta 21, behar bada nekatuago ere eurak izango dira aurkarien aldean, fisikoki Jera ikusten baita lauretan erasanen, baina hemen askotan aipatu dugu eta behar bada zuetakoren bat ere nekatuko genuen, jarraitu beharra dago, txokoan utzi du Jerak, Oskozek eraman, Diburu jaso, Jerak jokaldia txokoan bertan, hor gainera etorri zaio eta ezin izan du behar bezalako jokaldirik egin, eta gero txokoan barrena pilota luze utzita, lortu dute 22. Leire, Oskozek eta Naro Agirrek, eta azken tantoan bereziki nabarmen izan da Jerak fisikoki izan duen ahulgune hor karranpak edo sentituko zituen, eta pilota behar bezala jotzerik ere ez du izan. Nola nahi ere 22 eta 15 amaitu da finala, eta beraz baita binakako txapelketa hauek ere. Txapelketa bigaina egin dute, sigisagatxua goibili dira bidean zehar Leire eta Naroa, baina azkenengo bi partidak irabazi eta finalerdiak eta finalak irabazita eurek lortu dute txapel prestiatua. Bai, nik uste dut hori oso ondo final gogorra izan dela, hasieratik, bakigu bi bikotea merezita heldu dela finala eta meritua eskendu bi bikoteei, nik uste dut zorionak eman Aroa eta Leire, ze txapelketa guztian nik uste dut beti gora jundiala, semifinala eta kristo finala jokatu dabe, eta animoak eman Jera eta Anizen txapelketa oso nahi dabe, eta bakigu bikote oso gorra dela eta animoak eman euri. Eta txapelketa bikaina egin dute, saribanak eta ekitaldiarekin bere alasi behar dugu, eta beraz estatistikak azkarratzarra repasatuko ditugu. Jerak 3 galdu ditu eta 9 egin, 5 moztuta dejadaz beste 3 eta bien tartera jotako bat, Anek 5 galdu ditu eta ez du egindako tantorik izan, Leirek egin du gehien, atzean Airez eta Zabalean ez dejadaz bana eta bina moztuta edasakez, 2 pilota besterik ez ditu galdu, eta Naroak bat galdu du eta beste 4 egin, 2 Zabalean eta beste bana dejadaz eta bien tartera pilota jota. Partida oso luzea izan da eta fisikoki gogorra ere bai, behar bada alderdi fisikoak erabaki du azkenerako Jerak izan duen txakaloldi fisiko horren ondorioz. 22 eta 15 amaitu da eta txapelak Leire, Oskozen eta Naro Agirreren buruetara joango dira. Ordu bete, 7 minutu eta 53 segundo iraundu partidak, eta jada podiuma prestatu digute, eta geu saribanak eta ekitaldiarekiko lanak egiten hasiko gara une batetik bestera. Arratsaldeon berriz ere, pilota zale guztioi, pare bat zehaztapen egin behar ditugu, saribanak eta ekitaldia berehala hasiko da, baina horren ondotik ez zaitezten mugitu, arratsaldeko azken ekitaldia zain baitugu. Naroa Elizalde etxeko launeari omenaldi zinezko bat eskartu egingo diogu, eta nahiko genuke zuek armaietan gera zaitezten, eta saribanak eta ekitaldia eta omenaldia bukatu arte zuen lekuetatik ez mugitzea. Ari dira, ados pilotaren ordezkarietako batzuk
sari banaketarako maila atontzen eta prest dagoenean hasiko gara sari banatzaileei deika eta ordutik aurrera sari banaketaren eta omenaldiaren txanda izango da hemen Labriten. Sari banaketa prest dugu eta horretarako sari banatzaileak deituko ditugu lehendabizi Iruñeko udaleko kultur eta kirol zinegotzia Maider Beloki, Iruñeko udaleko berdintasun zinegotzia Zaloa Basabe, Reino Gurmeteko promozio mailako teknikaria Maite Gabilondo, Berriako marketing koordinatzailea Ainara Lasa eta Andrea Lusarreta datozela mesedez, sariak eurek banatuko dituzte eta. Datozela beraz, sari banatzaileak bertara, hemen da Maider Beloki, eta gainerakoak ere badatozkigo. Zaloa Basabe, Maite Gabilondo, Ainara Lasa eta Andrea Lusarreta. Sari banatzaileak prest dira bertan eta beraz sari banaketa ekitaldiari ekingo diogu, hori ez gain Ados Pilotaren ordezkariak ere hariko dira, noski sariak banatzen baina iaia da prest dira mailaren inguruan jarrita. Besterik gabe final hauen sari banaketa ekitaldiarekin hasiko gara eta lehendabizi promozio mailako txapelketari egin behar diogu lekua. Sariak Maite Gabilondok, Ainara Lasak eta Andrea Lusarretak banatuko dituzte. Eta horretarako promozio mailako txapeldun ordei dei egingo diet. Bigarren izan dira, baina txapelketa bikaina egin dute, beraz datozela promozio mailako txapeldun ordeak Marta Gomez eta Alize Sagardui. Loteak Maite Gabilondok eta Ainara Lasak banatuko dizkiete eta oroigarriak Ados Pilotaren ordezkariek emango. Hortxe dira Oianak emandako oroigarrietako bi eta baita Andrea Lusarreta banatzen ari zaizkien beste pare bat oroigarri ere. Eta txapeldun ordeak podiumean ditugula, dei ditzagun txapeldunak, 22 eta 7 irabazi dute, eta datozela beraz podiumera, Garaiak Olatzin Sausti eta Naia Bertiz. Sariak oroigarriak Ainara Lasak banatuko dizkie batetik eta
Oiana Orbegozok bestetik, eta lehen da bizi, azpi txapeldunei Garaikurrak. Txapeldunei Garaikurrak barka, hortxe dira Garaikurrak, eta orain Garaikurrak orain azpi txapeldunei eta txapeldunei Ainara lasa ari zaizkie banatzen horiek guztiak. Eta txapeldunei Garaikurrak ere banatu behar zaizkie. Eta omenduetakoaren senide batek jarriko dizkie txapelak orain Sagrario Etxekoloneak. Hortxe dira txapelak olatzen eta nahiaren buruan. Eta argazkiak atera ostean, lehen mailako finalaren sari banaketa ekitaldiarekin hasiko gara. Segidan, maila nagusiko saribanak eta ekitaldiarekin hasiko gara, eta ondotik banatuko ditugu txapelketako pilotaririk onenei dagozkien sariak. Esan bezala, lehen maileko saribanaketarekin hasiko gara, eta horretarako lehen da bizi txapeldun ordeak deituko ditut podiumera. Datozen la mesedez, Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu. Ados pilotaren ordezkariek banatuko dizkiete sariak lehen da bizi, eta ondoren loteak eta gainerako oroigarriak Maiteren, Ainararen eta Maiderren eskutik jasoko dituzte. Hortxe dituzte Reino Gurmeten sariak, eta orain oroigarria falta dute. Eta segidan, txapeldunak ekarriko ditugu podiumera, 22-15 irabazi dute eta txapelketa bikaina egin. Txalo bero bat ezartuko ditugu, txapeldunak Leire Oskoz eta Naro Agirre. Hortxe dira txapeldunak podiumean, eta lehengo urrenkera berean oroigarriak eta Garaikurrak banatuko dizkiete. Adosen ordezkariek Maite Gabirondok, Ainara Lasak eta Maider Belokik. Hortxe dituzte loteak batetik.
Eta Garaikurren txanda da orain. Maider Beloki eta Sagrario Etxekoloneak banatuko dizkiete horiek. Eta segidan txapelak Sagrario Etxekoloneak berak jantziko dizkie. Hortxe dituzte bi txapelak eta argazkiak atera ostean ezagutuko ditugu txapelketa bietako pilotaririk onenen sariak norentzat izango diren. Maite Gabilondok banatuko ditu maila bietako pilotari honenen sariak eta lehen da bizi promozio mailakotik hasiko gara, kontuan hartu ez dela gaurko finala bakarrik aintzat esten, txapelketa guztian egindako lana baizik eta horretarako datorrela promozio mailako pilotaririk onena erdira. Marta Gomez! Andrea Lusarretak banatu du azkenean saria. Eta honen ostean lehen mailako pilotaririk onenaren saria okerrezpa naiz Maite Gabilondok berak Andrea Lusarreta berak banatuko du azkenean, eta horretarako datorrela maila nagusiko pilotaririk onena, Amaia Arrastia. Kontuan hartu gaurko finala ez ezik, txapelketa guztian egindako lana hartzen dela aintzat saria banatzeko. Eta beraz, lan hori guztia saritzen dela. Argazkirako jarriko dira orain guztiak, eta sari banaketa amaitu aurretik, urtero egiten dugun bezala, Iruñearen lekukoa zein udalerrik hartuko duen segituan jakingo dugu, eta horretarako datotzela Kirol zinegotzia Jon Oteiza eta Euskara zinegotzia Aitor Larrañaga kantxaren erdira. Eta lehen da bizi zein herri den jakin behar dugu, eta ondoren eurek hartuko dute aurtengoaren lekukoa. Bueno, deja el micro si quieres. Ze jartzen du? A ber, itxen. Bale, hurrengo urtean
Ados pilota binakako txapelketa Azpeitian izango da. Azpeiti egartuko du beraz, 2025-2026 denboraldiko binakako txapelketaren finala, eta orain bai, lekukoa jasotzera, datozela, kirol zinegotzia Jon Oteiza eta euskara zinegotzia Aitor Larrañaga. Bueno, azteko zorionak txapeldunei, zorionak txapeldun ordiire, eta bueno, eta zorionak A2-ei nola ez urte guztien emakumin piloteatik egiten lanatiken. Eta bueno, esan Azpeitiko udalantzat horre handi bat dela, urruko urtin finala han bertan izetie, eta aleginduko edala aurten Iruña bezalako anfitrioi honak izeten. Eta bueno, hemen zaudeten guztioi, urrungo urtien hain ikusti espero dudula. Ezkerrik asko. Hori esek beraz, kirol zinegotziaren hitzak. Eta salibanak eta bukatu bada ere ekitaldia oraindik ez da bukatu, neu hementxe agurtuko natzaizue, jarraian hitza omenaldirako Jera Iturriaga hartuko baitu. Ahí va. Ay, Jere, maixo, entzuten, Jere. Eman dixot? Va. Bueno, oain bai ez, txapelketa guztie dakizuen modun naroan omenezkoa izan da hasieratik, gaur iritsi da azkeneko unea, eta bueno, guk hasieratik berak ere bazekin txapelketa hau bere omenez izanen zela guztie ez. Hala esan ginonen, berak esantzunez, gaur final handi hontan egongo zela, eta fisikoki bada ez badare, dudik ezin gurekin daola ez, gaur 8 pilotarik ez, 9 jokatu du kantxan, eta hori nabaritu da atea dien partidutan. Bihotzez prestatu duen omenaldia da, seguro berak merezituna baino xumegoa dela,
baina oinal guztikin ditu gaurkoa berezia izateko, eta espero du naroa gustatuko zaizola, eta beti bezala irribarretxo bat ateako duzula. Nahi zuenen gaur omenaldin parte hartuko duzuen guztiek kantxara mesedez. Nola ez, zubietan, joaldunek naroantzat, eskarrik asko gaur hemen egoteatik. Bueno, lehenik eta behin, zaila da, 2 minutu terdiko bideo baten laburtzea, zer izan den guk naroakin bizitu duen guztie, inalakin ditu eta nik uste saiatu gala transmititzen, berak ematen zion guztie, gustatzen zaizuen. Bazen behin, emakume pilotari talde bat, elkarrekin entrenatzen hasi zena, txikitan eragotzi zioten ametsari tiraka. Azkar konturatu ziren bidea egiteke zegoela, eta eurek sortu zezaketela orain arte ezinezkoa zirudiena. Emakume pilotari profesionalen elkartea sortzea. Eta hortza onden zuen aroa, buru belarri, ados pilota proiektuak aurrera egin zezan tiraka. Elizaldea bizena soinean, debuta Leitzako plazan egin zenuen, eta ordutik, partiduz partidu, entrenamendu, benetan pilotari sentitzen hasi zinen. Amari gorazarra eginez, etxe kolonea bizena eraman zenuen gerora. Hortik dator bai, maitasunez, guk etxeko deitzearena.
Nola ahaztu ibilbide eder horretan irabazi zenuen azken txapela, hainbeste maite dituzun bertsoak uztartuz. Hori, kantxa barruan eta kanpoan, sekula ez diozu irribarre egiteari utzi. Zenbat momentu eta zenbat bizipen hon elkarrekin, beti alai, beti dantzan. Pilotaz gain, bigarren pasio bat ere izan duzu beti, mendia. Zenbat txoko ezagutu dituzun, eta Pirinioetatik barrena, azer nolako gozatua. Guk ere, zurekin gozatzeko aukera izan genuen, mendaurreko buelta hartan, zeinen ongi egin zenituen gidari lanak. Beti bezala plazerra zu ondoan izatea. Orain, elutxako gainean zaindari jarri zara. Hortik, erne begiratzen gaituzu. Guk, aurrera egiteko, zuk erakutsi duzun indarra eta kemena une oro bidaliz. Ikaragarri matxasatu etxeko. Bueno, bakizue, eta bideoan ikusi da, bertxotan finezen aroa, bertxolarie berare, eta asko gustatzen zitzaizkion bertxoak ez, eta bertxo pilota txapelketan azken txapeldun ere bera izan zen, eta gaur hemen, gurekin bertxo pilotan zehar ibili dien bertxolarik, eta nik uste edukiko duela bertxo politen bat beretzat. Labrit bete du emozioak. Labrit bete du jendetzak. Ados pilota eta frontoiak. Ziren naroa etxetzat, bete asmotan pelotarita, ondorengoen ametsak, oroitzapen da zure irriparra, ta indar sutsu guretzat, besarkada bat zuri naroa, musu bat etxekoentzat, musu bat etxekoentzat. Zubietako frontoizarreko ezker paretaren motza edo Labriten entzun liteken jendearen arrabotsa. Frontoi betea ze beroa den, ta aulki utxa ze hotza,
naroa entzun alduzu gaurko, pilota kolpeen hotsa. Oraindik ere hemen taupaka, ari da zure bihotza, ari da zure bihotza. Bueno, dakizuenez, guk pilotalekutan badaukeu argazkilari bikain bat, Eduardo Agirre dena, partiduz partidu argazki kateatzetxona, eta bueno, naroanak mila dauzke, eta gaur berak ere bai, argazki eder batekin detaiotxe bat, eukine izan dota naroan eskutik, horixe detailea. Bueno, eta azkeneko kitaldi bezala, pelotan hobeki moldatzen ga, baino inalakin eitu. Eta Maiteek ere adoseko lehendakari bezala detaile bat familientzat.
Eta guain bai, bukaera emateko, neritzei eskatu beharko diu, bere postura joteko. Aba neritz. Bideoan ikusi duzu ez, baina guri zerbait transmititzen baziun indarra eta kemena da. Eta irribarrea ez, beti irribarre zeon eta sekuleko poza zoriontasune transmititzen do ez. Orduan, bueno, berak esaten da eta berak esaten du beti ez, kantein oiores, parra ez bukatu behar dela, dantzain martzaiola biziri, eta naroa zugre gaur nahi dozo bat denak dantzan bukatzea ez, horregatik mesedez, eta mesedez, kantxara teatzea jende guztie, bals ehar batekin bukatu behar dulako denak. Así que venga denak balsa dantzatzea, atera denak mesedez. Venga.